gabil Laiziar irratik batu zaitez gugaz batera Danon batera Laizi hartzen txiste edarra Epa, Arratsaldeon entzule, mentxe gatoz, Laizi Arretian, martxan gauzia, dagoeneko, barikuro lez, Laizi hartzen gure magazin ezinbesteko honetan gauz, eta gaurko honetan talde neiko arraro bat ganera, ez? Hemen espero honako talde txue batzerik, hemen, Arratsaldeon dan hori. Arratsaldeon, bai, Arratsaldeon. Jode, ez lako zozauzien, nik espero naben zuek, berba gitxo giti, Gaur, Mikro arrapotez, arrapote amatau ez, Arrapote amatau, amatut derrapau. Apurka. Hori, eta bueno, nobedade bat, gaurko honetan tekniko aldaketa egin dugu. Bai, ze moduz gabiz. Aimar, ja... Gaur hemen emarrona baina usue gaur, Nik uste dut zuek Kontue hasi esatza hasi akule eta ja jubiletako dauela. Ez que etorri naz ordenadora bierra egiten da hasi erraltza guen ja, da ez da jarri barriro. Da hemen daune. Gure mekanisue tekniko lanetan. Así que gaurkuen parkatuko aztezu, hankasartzen bateo badau, nierru, Tekniko ofiziala ez dau eta... Grabetan dau, importante. Bai. Grabetan dau, ondo, ipini dau. Orduen gaurko honetan Aimar, gure tekniko bekadun izango da. Bai. Espero gaurko jornada ondo joti, Eta gaur zu bentzino emongo esku, así que bueno, diru zarreri Laizi Arretian txako. Bai, ni hemen egotiarren, claro. Bai, zelako, ondo. Eta zeinek eusko jarraitza pagu esku? Arekez. Abadetxik. Obispau, bai. Joder. Eta bueno, ya que tekniko hor dagoen mikrofonoa hauen da, opa, tekniko, arratsaldeon. Ez da entzuten. Ez dakit zein oso, baina teknikoa ez da entzuten. Tekniko lanetan ibili biersanak ez dau kontroletan. Hemen hau. Oin bai. Alegintzen, mikroen alambriku funtzionetan badaben, ozer. Bai, ez da funtzionetan. Inalambriku ez da funtzionetan, beti bai. Beti zehozer. Zelako sarrera berezi eta dotori egin dugu gaurko honetan, Dana txarto, kristeno gente pilu, Baina, bueno, jake... Eta gaur aipatzekeo, Ander... Zore guzu aipatzeko. Gaur, aspaldiko partez... Gaur? Mutile bakarri gauzela. Osa, que dei berezi bat egin txegu andraskuei, etorteko Laiziar eratire. Hau Laiziar... Neska botxa falta moteko guz, ez dakik unona joan dien, jai hartu duzkue. Jai hartu duzkue danak. Pintxopoti nengo die, pintxopotien, kaskuen ero. Ez dakik, zozer eroko dabe, ospatu bierreko zozer, baina bueno, hau da aguanto bierko zuena, hemen kristonako aztoko adri aguanto bierko zue gaurko Laizi hartzen gure magazin honetan, zenbagarrena da, nik ez dut apuntau? 16 gaur. Aurtengue. Teknikoek esan da 16 garrena, baina ondino inalambriko estabil. Zozer, bai? Nik ez dut zuten. Kaskoetatik kanpora, baina ez dut zuten. Ba gaur, Ander... Nik entzuten dut, bai, tekniko. Ikur arraro bat dau, nik uste hemen... Etxatu entzuko. Baina, bueno, entzulieko hor dauz, eta hain kasu entzuli, segura hartien ementxegaitz barriketan. 16 garrena gaurko, Ander. 16 garren Laizia. 16 garrena, bigarren denboratiko, 16 garren saioa. Terrible, bagoi, aurrera, astiro. Ondino urtarrile, baino ez da, baina urtarrileko azkena. Gogorra. Oin bai ez da. Eta atorren hastien, Laixingerreko zozketa. Bai, técnico. Bai, ya está. Komondo botxalo bero bat. Técnico entzako, bi técnico entzako. Eskerrik asko. Hamen deko txalo, Botoi esakatu teklauen eta listo, Aimar. Taka. Esto txegondo mon. Bekari jue. Gar klik enbiozu. Oin bai. Bueno, aitortzeko dugu, ez dakit segunetan zehatz mez, baina uste datorren astean ja egunean behin martxan hasiko dala. Bai, astelenien. Enamit txarto orduen. Astelenien ja... Oporrak hartu da dala. Daroie hilabete oporrakaz. Reka dalba da mikrofona urbildu. Alba da, bai. Bueno, asko eskazizkoa. Reka, loguretu oporrak hartu da desala. Hilabete daroie oporretan, edo gehiago. Ez que nik uste dut hainbesteko bombazu joda biela guk propagandin notzegunetik ona. Ja hartzen naiz oporrak gure da ginien, gure da beste. Egun gitxik inda bezlana. Eta egun ondino gaiz hori, oi hartzun hori zabaltzen, Bai, pasau gara ja berbaser kantaldera nik uste dut, Egunean behitneku atia itxi eta berbaserka sartu gure entzulin gan. Ez dakit zaitu uste da, aksinuk edo zuzela hor, segizan ni azinaz berbaserka egin da, benetan hori aplikazioa ja gorroto. Bak izue sortzai odino anonimo dela, ez dakik gule nordan sortzai, ez da? Da, ez to jakin gure. Ba, iguele gela horretan da, Bander. Ba, Ojo. Postenaz bere gaitik, baina nik ez da txakurtxiki bat dira, basiko, zeia...
benetan desespera unitzen. Lehenengo unien artean enkustunako motivazioaz. Bai, komplikau da, bai, berez. Musik entzun duen, fondoen? Se paso da? Joder, gaur. Rekal. Zelako egun bereziekon rekalek, ez dakit ze sustantzi probo dauen. Ai, ama. Rekal. Ba, bueno, igual ego laburpena, zeruko dan gure laixi hartzen gure aste honetako magazinek, eta astiro, betiko moduen, jorreta tropikala hasiko gara, gure Unai Aizpuruan eskutik. Gero horren ostien, mozuek emanaz mikrofonu hori, joder, jentie kargaute da, ostira laigerten da, gora Sanbariku. Gero horren ostien, Aitor Pekatari, gure elkarrizketak ingo gu, aste honetan barru etorriko dauna, eneko barrueta, basatzeneko ardura dune, Basatzan. Gero kontako zer dan hori, Barruk be ardura kartzen dauzela. Sarri ez, baina antzapat hartu da. Horren ostien, saretan bele, Aimarren eskutik horren gure tekniko bekario eta esatari, joder. Gaur da nien, Ander. Soratu egin nozue. Bai. Teklauetara, tarti prestetan da. Eskutxo magnifiku ez arazu, magnifiku. Rak. Horren ostien, aspaldi baten inez dugun tarte, zintzo gara mintzo karri gure artera. Zintzo gara mintzo, bai. Aspaldi... Eta jak hemen bastante gente gauzen ustot, lusatu da lapurtxo bat, baina bueno, saiatuko gara. Bai, ganera be... Baina zintzo izaten, ganera egune aurrera doien egin be bai, hemen garagardorik etxako falta, así que bueno. Oin mini apurra ziku deku, baina gero jungo da apurra soltetan, ez? Segatik ez, ustot entzuli merezi da bela jakitie, hemen dana kontentu duguk, ez dugu zer gordetan guretzako. Eta entzuli jakin dizuen, Nebera barri bat estrenetan dugula. Bai. Bueno, barri ze. Bueno, bai, guretzako barri da. Nebera barri bat estrenetan dugu, gaur entxufa gulenengoz. Mesede baino kalte. Garagardoz beteo gu, eta gaur bertan utzik geratuko da. Eta bate materi eskerrek emomiko txea guz, ezta? Opa, Ander eskerrik asko, ekartin neberi eskutziarren, Ander rementeria. Eta Imarreri garagardo ekartiarren, bai. Así que bueno, niretzako, jakenia zetenikue, eskerrik asko. Nundik ekarri dabe? Nundik ekarri dabe Ander rementeria gori ba. Ba, bere txetiko, ez da ini, ba? Bai, Pontxeriako... Ba, txilixo beziako enbierre, mikrofonu hori, Ander entzuten dabe, por si acaso. Ba, igual bai. Bueno, eta esaztu, irratxeio dala hau, ez tala gure arteko konversazioa bakarrik, hemen entzuli gauzela beste aldien guen zuten. Ander rementeria, elaixe erratia, kasko eskertzen. Hori da. Eta zintzo gara mintzo horren ostien, gure betiko lehiaketie, gure asteroko lehiaketie, eukigu, Laixinger. Ojo, cuidado. Parte hartze itzela eukin jogu aste honetan, bai. Uste dute beti hor gabizela gure mugak apurtzen, astero. Bai, eta onguen ez da izan gaur gitxia. Eundaka, oker espanabile, eundaka ekarpen aukin dugu. Bai, topera. Bai, itzela, benetan, bai, errekal sustaute dau. Bai. Hau, eta hortz. Eta bueno, Peni gaur regalek ez daula, saioik ekarri, Ja, bueno, atornazien entorko da, atornazterako ekarriko zu saio, Topera, bikoitza, Bikoitza. Eta gaur esatari barri badeku antza maiganien. Bai, bitu. Bai, gaur estreno. Eta nor zara zu? Ba, ni, bueno, gero ikusiko zue. Apurke joango nazi desbiletan. Ikusi ez tometan. Ikusi zeuek, etxekuek entzun. Nik entzun dut hortizier, Josetxun lehen guzu edala. Hau, ekarpen hona izango da, ze arrasateko soroa izi dakar beragaz batera, así que... Oi, ama... Ene bada... Orduen, jungo gara pista botaten eta ia entzuliek, asmatzen mauzu ezin gure gaurko esatari eskutu, idatzi WhatsAppez, 654-023-9 zenbakire, eta lehen asmatzen dauna, ba... Hori, espaldi ez dugu gain, zuzeneko galdera bat, ez dugu gain, Bai, zuzeneko galderi ezin gaurko esatari eskutu, Pista jungo gara botaten da, asmatzen dauna, pa... Asmatzen dauna, cerveza bat, Ander rementeria. Kotxerako ambientador bat. Hori da. Edo bi. Venga, ba, post. Venga, toma por saco, post de ambientador. Hemen deko nire urrin ambientadorak eta esan biot oso usingo zu edekiela, Bai. Oso suabietie, polite die iberri uste zu esengo. Eta letria oso ulergarri da. Baina, bueno, egin dugu gure sarreri, egin dugu gaurko aste honetan ikusiko gunen laburpena. Así que, tekniko, pres basauz, ipini musika apur bat, eta laster gatoz.
Bai. Eta bueno, hasiko gara gure aste honetako alaixi hartzen honegaz, sarreri egin dugu, musika buro pentzun dugu, eta lehen komentagu moduen, gure iragarpen emiko aste gure begire, zen porengo eskun, zer resto eskunengo, eta zer datu emote eskun aste honetan, ziki beste barik, unai etxeiten eskutik, Ijor eta Tropikala. Arratsaldeon entzule, arratsaldeon laixiar sale, hemen gauz beste astebetez Ijor eta Tropikalakin, eta Anderrek ondo esan duzkun moduen gaur errepasu bengu, pasoan aztien eskinen hemen, baina azkenen 15 eguneko eguraldize oso monotonu izan da, eta orduen igual merezi bezabenein hona etortiek, hona etortiek beti merezi dau, baina eguraldiaren irigarpen haiek, Osa, pira egin duen pizkat, ja, jakintxe, Hori da, bai. Gure bardinengo da, orduen bardin esateko, enoie. Egiz esan, gaur kendute pizka lainotute gondalako, joendan 10-12 egunetan, kotxie raskau eta raskau nabil goizeko zazpietan. Eta txarto ala. Txarto. Leixe, eskuepe hotz. Eurize alako, da bestela. Kotxera sartute hotz, kalentadora berotzen ez da berotzen zehondinon motorra behoz dau, da ize zornotza parien berotzen jate kotxi, así que... Autobusien mierrea. Baina, bueno. Hor nireko duda bat. Goizietan kristelak kongelte dauela urbotila bero bat azurteti eta botati txarra da edo ez? Bai. Ure bada txarra da, baina txixin eskero balizio dau. Eskero ondo dau, ez da? Bai. Vale. Zene horri beltena ze raskau urrengorako ja badaki. Baki uste pasean den ure bota eskero? Ure pela bota eskero? Iguele kristelak errebenta. Hori da kontu, baina nik sekulu esot ikusi kristel bat errebenta. Ni pez. Baina, bueno, hori da leyendik esan dauna, así que respeta bengu. Vale, barkatu. Emetik aurrea zer. Bizer da etzi be, antxeako denbori aukingu, pizkate laino pizkaditxo aukingu, goizetan fresko eta egunez berorik ez, beru usainik ez. Baina, bueno, aterri izango da. Aztelen amartitzen nien, pizkate eurizei dator. Eta galdera bat, bizerko hori begire, lehen gorduen Oskar biongo da eta Kristenako lehizia, gaurko modun lainotute eta sozel gradutxu batzuk irabazikuz. Ez, bizerri irabazi baino galdu enguz goizien gradutxu batzuk. Bizerri iguele lehizien limite hortan egon gara. Gaur lehirik ez da hoin, kotxe hartu duanien kotxek 5 gradu marketa bezan eta lehi arrastori pesta egon, aspaldiko partez, dan esaten esan da. Dan esaten hasike. Baina, bizerre prebizinue da lehizen mugara bajatzi. Ez dakit handirik engoan eotxikiri, baina sozer baliteke baietz. Eta ganera bizeketa martxi badeku eta horre oizaldeko sokuetan eta troketan, seguramente... Pista gogor. Hori da. Basagitxi. Basagitxi que pista gogor, egongo da, bai. Eta hortik aurrera zer, Aztelen nien eta martitzen nien euri pizkatengo dau, askori pez, bai, pizkat busti, arbola piekia busten dauzen, eta 1000 metro ingurutik gora edur pizkat ikusiku, hanboto eta ia subitzen dauzen. Da hortik aurrera, kanbiante dau, baina antza datorren aste bukaerarako, San Blas osterako ero, euriz eta hotz pizka sartzen dauen, eta ia kota erdizetatik gora ero, ia edur pizkatik dauen, ze aspaldiko sasoietan, baina galdera importante bat, tornaztien San Blas dugu, eguenien bertan, ze denporauko ferizan? San Blasetan kanpotik siku eta barrutik busti. Bueno, hori beti izan, batzutan kanpotik busti, barrutik busti, barrutik seguru bustiko gehiena. Ganauen albuen bero eta ez dela hotz. Hori, aurten kanpuen siku eta barruen busti. Osa, beleneko portalien moduen ganauen duen. Hori da, bezin albuen egon bida, berotan egoteko. Aurten garajerik ez du aukingo astopillo bueltan aukiteko, baina inguruen ibiliko gara. Kortie, Kortie, ya te digo. Horre goten da hor, satz biluela. No comment. Gezurrik ez da besan. Bai, barri aguanta bezinek eta isilden jako gure izpuru, aditua. Bueno, baixe, juendan juendan 15 eguneko oso monotonu gizendi, oso aspergarriak, leize bai baina hortik aurrera zebez. Eta aztelen martitzen nien ia 1000 metrotik gora edur pizkatekin dauen, eta dorren azte bukaerara begire, ber, sozer datorren, ze meteorologuok ja despesetan hasi gauz.
Bai, ez beti bardine. Baina, bueno, datu... Meteorologok. Baina bintzat datu positibo bat, oso zer esan zein, ez? Baserrikarren alde eta, esan lehike lurko kuek eta oengo leizek, danak ilko bazela, ez? Lurrek zane hau die, eta pasan igezko, zean da, lurreko gaixo danak, ondi, Horten prozesionari zeik usorduko maietxa bizengo diguel. Argi. Bueno, toketan da moduen, ez? Horiok. Osa, que prozesinioen bizer da no, que basatzen egera, vale? Oso no, eskerrik asko aizpuru. Eskertzen da. Gaur, basatan. Eta astero lez, hemen txekauz gure elkarrizketa zoro eta maitxatu honetan. Eta gaurko honetan, gonbidatu berezi bat, ganera zuzen ona etorri da, bertaratu intxaku, hemendeko gaurrez aurre. Eta beste barik, arratzaldeon eneko barreta. Arratzaldeon. Ondo etorri. Eskerrik asko. Basatzan, bizikletako mendi martxako ardura dune. Ardura duna inbeste ez dut uste, Antolatzaile. Niri alan saldu uste zuen bintzat, ardunen zarelakuen. Marroiek dana niretzako. Eta, bueno, espliko izkustu, zer da pasatzen. Azkenien mendiaztie barruen dauen mendiko bizikletako martxa bada. Ez, aurten aurreko urtietan moduen, aurreko diseinu moduz, ez da nixen aurreko urtien, Angelmaneko laguntziegaz, eta, bueno, 26 kilometroko ibilbide, bueno, mendiko ibilbide, itxidegu nor. Eta esan bilagune da, hori, esan duzu moden, mendia hasti dela aste honetan, orduen saldaik bai partatzen dabela... Saldaik antolatzen dau, nik be laguntzen dutziet pixkatxo bat gauza batzuk
antolatzen, eta, bueno, saldaik egiten dugu antolakuntza, eta kristo guztiz. Eta zuzara ekintzonen zerebru edo. Zerebro gitxideko nik, Zerebro gitxideko nik. Manaierra. Zaten da, bururik ez da benien hankak erabili behar, banik hankak asko erabiltzen dudaz. Eta ontzu entzun dugu moden, mikrofonuek itxalet jagoen bitartien, berbein jogu apur bat, eta nahiko partaidei datorrez, izkrizinuek. Bai, ez dakit pandemia honek gentiek zoratu inaben, baina lehioatik, ez dakit pare bat deitu hostie kanpotik, una loitiko asmuaz, eta ez dakit pizkatxo bat, esperot, hainbeste gente zetorti. Tamainan, dana tamainan egin bida. Bueno, uste hemen jorretan deko guzen parajietan, zemeta gente gitxak etorri hobeto, ala, ez? Bai. Bai, baina neurrizen, dana neurrizen. Antolatzoia baten arduri igual lartxu, ez da? Claro, bestela gente lar badau, ba... A ver, igual, ambiente larre yengo dan gero tercer tiempon, da gero argi... Hori ikuiten donik peligro, tercer tiempon. Eta, zelan sortu zen ideia hau, Ilorretara, mendiko bizikletakin martxa bat sortziena eta... Bueno, gauzie, hasi zan, mendiaztiaz hasi zan. Batez be, mendiazti antolatzerakoen beti pentsetan du, mendize berezta, hanboto edo, baina, bueno, ekintza desberdine dauz mendizeen egiten dienak. Ez bakarrik ibili, aineketan baina modan jarri dan aineketan trail edo hori, eta pizkatxo bat gauza desberdin bat eta danari... Dana abarketi arren, pizkatxo bat, nik uste. Zozer ezberdin eta paguran edo. Bueno, ezberdin ez, mendi bizikletako martxak beti egon izen die, baina, bueno, pizkatxo bat mendiaztiez bakarrik lotzie, mendizaz, hanboto, esan gurote bakarrik ibiltziaz. Ba, oinezko eta aparte beste sozetara joteko bai, ez da? Hoxe. Horregatik bai, gero arratzaldien egiten den gaiandako igoeri sartu da, pizkatxo bat, gauza, mendize ez tala bakarrik gauza gehiago diela. Bari haue? Bai, hori esango. Macedonia. Tutti frutti. Ondo, eta ez dakit, beste gauza galetzeko izin dut astu bat, gerten da ondo prepaute garri eta geuse bat gure jakin gure nukenik, zenbagarren edizio da, egiten dozuena? Bueno, hor dau, truku edau, kartelin bosgarrena jarten dau, baina bizikletan azkeneko bizek ez dien, baina bosgarrena jarten du, eta bestela matematikan txarra izenaz beti, así que berez iruen jie, baina gu bosgarrena ditu. Hoxe. Gero mendik 10 urtera hori astu ingo da, eta ordu men 10garrena izango da, así que ez da, importa. Eta igezkuk eta ondo joan die? Bai, oso ondo. Behin, lehenengo kortien izen zan, basatza. Ze etorri ziren zemat, 30, baina egon zan kriston eguraldi txarra. Doize. Eta, bueno. Por ejemplo, basatzak zesan gure dago, onundi ator berbia. Jo, basatza ni beti... Hau poier. Oie, a ver, hau no kekarri dago. Bera torri da. Es que dana ez teiz galdera, zer izu, galdera inkomodu ben bidie. Beti, oierre beti gartnosuz galdera inkomodu. Komodo gongo nintzena, Bueno, baina barrui laguntzeko, basie lokatzati dator, eta pasatzan lokatza hartien izango zen, ez? Pizka traduzinu eiki arren. Hoxe, hori zan... Esan gure naben. Pentsaute garriot, baina... Esan gure naben, baina jate urten. Hoxe, gaina neuk asmatu naben, así que... Eta pasatzen, esan zu, 25 kilometro inguruko rekorridu dela? Bai, hori markauzte GPS-iek, baina, bueno... Pizka, pasautuz, da? Zeuri markautzu GPS-iek? Bai. Osa, oso horik indozu rekorridu? Bueno, beste galdera. Bai, Ander, esta vez jakin kontentan 10 edizio edan, así que 100 kilometro... Bai, 25 di, Gero 26 adozu. 26, bueno, segun, gero metan 30 esangoaz, baina... Ez, 26 inguru ziren, baina, bueno, egon gara aldaketa batzuk egiten... Bueno, bai, hoxe, zeu egon zinen, ez? Ikusten. Bai, entrenaz apopillo asko kinozuzela, ruti preparetako. Bai, danak aurretik, nik agintzen eta ino kasori pez, baina, así que... Enju, zeo zer enju. Orduen, bizer baten bate gerturatzeko bada, eta espadaki... Hemengo rekorriduen nondi norako hori, ze sorpresa topa baldau. Hori, gorde dizesela ingerrak, ze azkenien enzerrona erba dago.
Bueno, enzerrona, bizikletan ibiltzi, disfruta bain bida. Eta disfrutetako torteko. Eta hankako gortzeko. Bakarri leixaz ez, nobera be gortengo. Bada espada ez, barrenko igoten iner batzuk gorde izla, Bai, geroko be bai. Leixiarren ondo, tripi barri ondo betetako. Hoxe. Aurreko edizioetaz konparaute, esango zainoen dala errezagoa edo gatzagoa edo zer uste duzu? Ez, rekorrida asko ez da aldatu, Inoz salidako zati bat, bronka pilo bat ikuina esan, beti danak egie. Eta aldatu zazierako eta gero bukaerako zatiz ez, oin eukalitu sartzen dabiz eta... Eukalitu ez azizea, kar. Hoxe. Hori zanguren. Eta orduen landa batetik pasau bihu eta aldatu ina bai aziere eta bukaeri. Dau, ez dakit, pixkat ez jakintasunetik, usteot honako gauza batek antolatziek, eko duzela bere alde txarrape bai, eta usteot jente askoren terreno pribautatik pasauko dala martxi, Bai. Eta holan jentik laguntzen dau, edo zelako arpetxega sartzen dau? Egiz esan, bi baimen holan eskatu duz, ze pasetan da, martxi landa batzutatik, eta bardinena izen da, leku desberdinetan bardinena. Osa, propietario bardine. El terrateniente! Hoxe, bintzat maneja biten doz bardinek eta oso ondo. Nik uste naben alternatibi topobiko sala edo... Zeba gizu, baimen askatzen duzu nien zerrekin zenken, ez? Errezena ez ez aukitzu zen, Hoxe, eta bueno, bai esku gino, orduen, horra partetik oso ondo. Bueno, posgarri jebintzet. Bai. Inguruko jentiek honetan eskenien kolaboretako era ezberdin bada, ez? Zati, bueno, paso zeitien nire landatik, ala nire aletxu ikin sentidu ingo da, Bai. Oso ondo. Eta, ez da nazten jaten niri. Ekin jo prast, eta eneko entzuna azte txintzatez niri. Bueno, ja, zu bitartien, asieri aldatzeko arrazoi esan duzu tapoi egin zala. Ez, lehenengoko urtien engainun amatzatik eta amatzatik gora bai egin zan. Gaina izan zan, Eurixe botalien egon zanien. Bai. Eta han bai egin zan tapoi, kriston tapoi. Eta asko badaz, eta aldatu gainun gero garai San Juanera igoten zan pista bat. Eta horrek kriston aldapiokon. Eta bakarrik batzuk algainun. Algainun. Altuenak ez da? Hoxe, nire moduko... Altuek. Ez. Hau benetan ezin jagota. Eta, bueno, hori nahiko eskasa zan, zer jenti bajatu itxezan bizikletatik, orduen hori aldatzeko azkeneko momentu nizen da, Zego azkuendako... Doize, eguazten nien. Hoxe, eguazten nien izen zan, orduen... Eguazten eaz martitzen. Bai, hoxe. Eta nik uste hobetu iten dela. Hortik, bidie holan jenti pizkatxo bat bizikleta ganien dago. Bai, eta nik esango neko bai, ja pistara eta enzerronetara altzen zanerako ja nahiko desperdi gaute dagoela jenti, ezta? Hoxe. Ambulantzizie tarte gehiadeko batetik bestera goteko. Hori da, aurretik duezenak ja aurrien dauz eta atzetik duezenak ja atzeu dauz eta bizen bitartien. Osea, komentariz jo horri letra txikisi irakurtiaren unai niko atzik jungo zaila, ezta? Bueno, segun, ni segitzeko... Ondo dabil, fuerte dabil. Segun aldaz bera bada edo gora. Aldaz gora baina txarra una bila espaldizien mendikuaz. Argi. Doi fe. Eta holako karreretan, eun partaidetik gora esan dozu, danok bizikletakaz edo ikusiko dugu jenti pedaldun motorrakaz be bai? Bai. Motocikleta? Ziklomotor da, ez? Horretarako karneta bida ero ondino ez? Segun zilindrada. Gaur egun libre da, baina, bueno, Strabak ipinen moden hori e-bike da, ez? Bai. Zaten zabizien, Batzuk ipinen dabe ride, ride ez, e-bike, bale? Vale. Eta gero... Etxeita azarre. Kojona, binozte. Pasatzan, Strava, no seke, pum, panes, ordute berro eta bostinen jot, ja, no te jode, con un ciclomotor. Hemen ipini bidana da... Bueno, orduen zalantzan badu baten bat, biziketa elektrikoaz edo e-bike bategaz, parte hartu like? Bai. Inungo zalantza balik. Baina Stravan ipini e-bike eta. Hoxe. Lo único kontuz etxeitegaz, uste joango da navajilla bategaz errobera. Motora gamurtzen. Berarpeixe ikusitxe, bai, vamos. Horien bidizira, Eta gero, kondizioarikoa da, o bizikleta fresi zue, badu limite bat beti joitxiko ez. Benetan, hau ezin bota. Zelako galdera lelo egin da zen honek, Osa, gitxien ez bizikleti bali jo bidau euro bat. Gitxiago ez?
Ez dakit dauzen, gitxeokuek, 5.000-etik gorakoek etorriko dio, bai. Hori ba. Naizik, horrepe, ez dakit, bizikletik endu edo... Edo ostu, igual. Ostu, bai. Igual kontrabatistak egongo di basuen, horre, palo bategaz, eta pastan anima, ta! Venga, bizikleti etxera. Ez da petxarra, bai, pasaron nire terrenatik. Bueno, da denboraz ez dakiz lango izan, ondo gabiz? Beti ondo. Teni ondo gabiz lan ino. Bai, galdeak amatxean zuzenien, amaituko. Eta, bueno, anoa guniek eto zeran zen da, abite jamentuk egongo dier... Anoa, ikesi naben, Ez dakizien zer zan, anoa gunie. Orduan jentie tranquil etorri leike, ez? Ez da segarri behar 8.000 barrita poltzi juetan, eta... Palmeritak eta egongo die laiziar. Osa, platano txarri bat baino gehiago egongo da. Bai. Ondo. Zuretzako ez, Ezagunen dago bapes. Jente asko dauen eta ez da bendan ondako. Eta ez dakit ondo txartu nahien, baina ustot, anoa gune hori egongo dala irrati honi isien nahi pinutzen leku bardin-bardinen. Hoxe, eta maixen inguruen. Maixen inguruen. Arrisko mai bat, nahiko historikuen. Hoxe, hori. Baten histerrien dauen mai bardinen. Bai, horren aurrien egongo da. Eta, bueno, astiro elkarrezketak biribiltzen joeteko bate parte hartu gora, ondino saso ez dabil, ala oina... Bai, bizarre beratziretatik aurrera, inskripzioek izen emateak egongo dira. Izen emateak? Izen emateak. Eta 10 laren gitxia arte. Eta 10etan, espero edo egun puntual azti. Bai, izorra nahiko puntuala gara, ez da? Izena emonda deko gunok, ze orduten gerturatu bigara, ara? Zuri izena ikusiot, así que zuk beratziretan laguntzeko. Beratziterdi kafetxo bat hartu eta urtetako? Hori, kafie egongo da, kafie gureine. Bai, karteli nien pinen dago, ez? Armozu egongo dala. Hoixe. Ixe ez tote karten, sastu inata, etorri nazona erdi berandu. Vamos, al límite, betiko modu. Bueno, orduen esan duzu moduen, bate matuen zalantzan badau eta goguekin edo arantza horregaz etorteko, badaki, animado etxela. Etorri etxela, urbilo etxela askondora, ez? Askondoko superkarpara. Karpara, nik invernaderu ditzetu horre. Bai. Lehen bulebarra esaten dutxun. Lehen bulebarra sarrela. Beverly, bai. Bertan bizi gineno, bai. Hori da, eta bertan batuko gara, ze ni be zertxarrik ezpada bertan egongo naz, eta handik martxeri ekin gotzegu. Ba, ikusiko gara. Eta ondino azkeneko galderi. Hori. Ondino esaiti eskapa barro. Eta uste du galdera honetan zer esan asko monaldo zuldezuk, ze Aitor Pekatari da, gure elkarrizketan titulu, Aitor Pekatari. Eta ondo dakizu moduen... Makina pekatu nire guiz. Abadien ofizinan zauz, eta guk abadien ofizin hau Aitor leku. Ipiniogu. Eta honak hartzen duen gonbidatu bakoitzari esatzegu, gitxienez, bere bizitan ziarreniko pekatu emate aitortzi, hemen laixia erratirako. Barru bat asniko da, Bat gitxienez. Bat. Hemen einako pekatue? Guruzun lekoen einiko, Baina politia izango zan... Politia izango zan, berdan einiko, Eineko gara. Lehen hemen goizien egoten zan saloitik, beste hemen iruetxe bazien ba. Beti pasetan ginen eta abadieri bertak egiten esan patatak eta oztu ite dotzegu zen. Ostia, esara lehengu hori zaten dagoen. Ez que hori da, horrepekatu ez da balizio, ze ez da balizio. Erlak kontaute deko. Zaldaiko beste kide batek, bardine kontaba, bat? Ba, behitu, oitxuri esan. Gero saloien tortilla patata zeiteko. Klaru geratu da hori pekatu egin zen duela, baina... Eta bate baino gehiago, Enzabela generazio guztizia egitea bien. Orden beste bat. Jo, ba, eta hainbatengo zendu esan amen zuek, Bai, baina oin ez dakit. Zuke, emetik metro gutxire plazan be pekatu batzuk eineko izan. Batzu bai. Venga, bat. Jo, ba, ez dakit ze, erreza. Venga, bai, ez aite lotzatu. Lotza gitxideko, guinon, ni peti, Ez dakit. Hori pekatu eguen, lotza etxo gitxe. Ba, bueno, bai, behitu. Oina gestauen, ja oinemen horrien etxiedeko zela, lehen oitxuri esan, San Miguel inguruen, ni txapligo oso salienaz, eta lehen generala gotezen, baina nabil izaten oindala urtiek, ja ha prescrito, Ha prescrito. Ha prescrito. Ay, Dios, la que se lió. Eta, bueno, jo, ba, zienen konturatzen, hau esan txapliguen arduradunak eta bartzen gainu zen batzuk, ni eta beste batzuk egoten ginen, tartien, eta bueno. Etzinen bakarra ezetan. Eta saiatze ginen,
generalera heltzen zan txapligo. Baina zan investigación beba izan. Zan investigación... I más D. Desarrollo... Ondoa fomenta esto. ¿Qué el comando Gallanda? Horrego esan, etxe zuri bat bebauen, lehen, eta... Saiatzen ginena ebitetan, eta... Seguru ebitetan saiatzen ginen. Eta ber, generala heltzen zan. Etxiri noke emon, ez? Eta bueno, estadistika batzuk esan, ja, gero. Eta non la llega usan edo ez? Tabla del este. Hori, Estadistiki, bueno, badauz... Eldu dienak eta... Eldu dienak eta batzen, bueno... Bidien gatu dira. Hoixe. Bolitxi zentu zan, Baina... Bueno, pekatu original bat, oinartu alakorik ez dago entzun. Piroteknia eskuetan eta... Oye, datorren San Migueletan ez tozti, txiko. Txaplik hori botaten. Bueno, arrapako zu hor zier. Baina oine etxe bloke handi bateko zu horrien. Bai, oin beste estadistika batzuk egin daz. Oin nik ipiniko zut hemen beste barrioa, beste proba barrioa plazatik, ipini barre donin etxaron duen, eta herrirantza ikusten den lehenengo tabernieri, ia haiegetan den taberna horretara edo ez. Politxe izin leke, Bueno, vale, desafizio hartute. Ondo. Honegaz amaitu itzuten mongo gaurko Aitor Pekatari, eskerrik asko neko natorri arren. Zeberi, invitete gaitik. Placer bat. Ia bizer danak borobil urtean dauen. Hoiz. Izena mondoen danak ondo amaitzen dauen martxa guztize. Eta zuek ekarritiko anaguneko madalenak, txokolate, kafe eta inguru guztize gaztetan dien. Bape sobra barik. Da beste barik, eskerrik asko eta agurreneko. Zeberi, venga, eskerrik asko. Agur. Tekniko bekaduna. Isiltasuna. Egindakigun otoit. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off them shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoes. Let's go, cat! Burn my house, steal my car, drink my liquor from an old fruit jar. Well, do anything that you wanna do, but honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoe. Rock it! For the money, two for the show, three to get ready. Now go, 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 but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take the help of my blue suede shoe. Well, it's blue suede shoes, blue suede shoes, yeah, blue suede shoes, baby, blue suede shoes. Well, you can do anything but take hold of my blue suede shoes. Eta elkarrizketa Soronen hostien hementxe gatoz, ez dakit entzuten jaten edo, Soronen tekniku, bai, finez buruz, bai, izinozte. Eta aurrera jarraitu bikogu, eta beste, tarte bategaz gatoz, aspaldi baten entzun ez dugun tarte bategaz, eta tekniko bekari lan horretan da bien berak eskainiko zu tarte hau. Así que beste barik, Aimarren eskutik, saretan bele! Bai.
Aupa, Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon, Aiman. Arratsaldeon. Gaurko tarte hau, saretan bele bat beste behin, gure... Barkatu, kortakengo zeiu pixat, Bai, bota. Saretan bele hasi orduko, zelan ikusten zara bekadun moduen, hemen tekniko lanetan, esatari moduen, dana golpera erueten? Tekniko moduen neko urduri bilinaz hasiran, eta oin ikusi inbierko da, ia tekniko moduen eta esatari moduen zelan nabile, baina bueno... Oso ondo sabes, Aimar, oso ondo sabes. Hori, gure teknikarizek dinona, Laguntzarekin aurrera doa, ez? Venga, ba, eta azteko, gogoratuko, saretan bele aspaldi karri ez dugun tarte bada, saretan bele bada hori, ez? Sare sozialetan, eta Twitter, Instagram, Facebook, WordPressetan ibili gara horra harakatzen. WordPressetan be bai. Karo, danetan. Blogspot. Blogspot eme bai ibili gara. Eta gauza interesgarri batzuk ekarri dugu, gure laixia irrati honetara. Gaurkuen, ibili gara harakatzen apur bat, Oihartzun irratiko kidiek, dekiantzak webgune bat. Eta webgune horretan deki tarte bat, ditzen dala armatxio.pun. Armatxio.pun ditzen da, bai. Eta haurek, antza ibilizin bai, sarietan eta indaketan apur bat ikusten sarietan zen mogitzen zan. Eta ikusi abien hauela olako traola berezi bat, eukuna izina nik horrela abesten dut, ez? Orduen kopila apur bat ingotzegu, ekarrikuz barrizek. Oierreri be omenaldi txikitxo bat ingotzegu. Eta ekarrikuz, omenaldi txikitxo bat, dutxan abesten daben txarto abesten daben horreri, kotxitan txarto abesten daben horreri. Da txarto segaitik, galtuko zue. Aupa gu. Ze askotan, abesten dugu kanta batzu, eta letrak ez tekiguz oso ondo, baina ez tozko ardure, gu ondo pastan gabiz, eta txarto abesten dugu. Orduen ekarriko guz abesti batzuk, txarto abesten dugu zen abestiak. Inventada, barne, ez bakarrik esentoneti eta hori. Hori da. Interneta ez da gainek oso ondo badabilen, ze hemen dekuz YouTube gure kantaketa gordeta, eta etxaku kargetan, así que jarretu gaprobaten berbaiten. Hori da, esan dugu moduen... Ez da gutan ordaintzen eta... Santza ez. Zerperkoa ez gae. Txaku kargetan. Baina, esan dugu moduen, ez? Askotan abesten dugu abestizek, ez? Gure estarriz jodiduz, baina, txarta abesten dugu, baina motibaute. Orduen, azteko, karri dugu lehenengo abestizek, entzule batek, Oihartzun irrati honetako entzule batek abestea bena, hau kopila da, esan dugu moduen. Nasabiz kopiletan Oihartzun irratia totalmente. Totalmente, plagioa. Ez da lehenengo altzea plagioa jotena, Barrizek bekarri duguz, Twitterren eta biligara apurat, saretan bele. Opa, Oihartzun irratia, barria esango, entzun Oihartzun irratia. Kantako kanta bat, lehen kantatan moduen. Letri jakin barik, kantatan moduen kantako hori gero, amaieran ekarrikuz, gure proposamena, maikuek. Kantakot bat nirie. Vale, amaierarako. Amaierarako gordeku. Errespetuz. Nire proposamen bat ekarriot. Orduen azteko... Ez duzu lertu? Ontxe ulertuko zu, rekal, tranquillo. Azteko, Pantxoa eta Peion batasuna abestize ekarri dugu, gurera. Abesti handia. Abesti ikaragarritxe. Eta Oihartzun irratiko entzule batek, abestea ben, tarte bat dau, abertzale izan eskero, gaur, hori tartie. Eta abestea berantza txikiten, arrantzale izan ezgero gaur. Orduen, karriko gaurkuen gurera. Entzuten dozue? Baketaiak ere bai, arrantzale izan ezkero gaur, gauden denok alai. Agur. Apatenika. Hori zen da gure, ez? Txikiten nori etxako pasau, ez? Abesten dugu legal kotxin gurasugaz goizila, CD bat... Eta esain txikiten, Eta esain txikiten. Da ondino behin guz. Hori, abesti batzuk entzuten dugu, pentsan dugu letri holan dala, eta holan abesten dugu, ez? Eta, gaur hankasartze horreri, omenaldi txikitxo bat ingotzegu. Bigarren abesti jekarri egun, EH Sukarraken egun triste abesti da. Eta honek aipatzen dabe tortura berdea berbie. Eta antza Oihartzun irratiko entzule batek, tortura berdea barik, Michelangelo eta Donatelori omenalditxo bat egin, tortuga berdea beste abel, txikiten, así que beste barik entzun da egun. Txan, ez da ondo entzuten, ia... Barrido. Tortuga berdea! Ganean jerra, no? Tortura berdea! Hor txiko. Tortuga berdea, Michelangelo, Donatello eta Barrak, ez? Rekalari geuse berdiak eurrasia ekin dotxi, Bai. Por lo que sea. Piensa en verde. Por lo que sea. Bai.
Entzule argi gatu, ez da? Baina, eskuetatik ezekin hasi barri dago. Bueno, rekaleiri eskutxua botati garrean garretxeko gure sorotan bele tarti egaz. Urrengo kanti, txarto interpretotaku eta gustora abestutaku da kortatun zu atrapatu arte abestiz, Da, bueno, hemen dano jakin gugu ez, niko abesti entzune da, eta esaten hau tarte baten iburgez madarikatua. Ba, antza, oihartzun... Hamburger! Hori behona da, baina ez da hori. Antza, oihartzun irratiko entzule batek, Los Simpson serian oso ikusle bat dana, ikusle oso amorratu bat dana, ikusian, ez dakit, rekal igual jakingo dau. Badau kapitulo bat, izurdiek mundue menperatzen da biena. Brutal, oso guapo da. Bai. Ba, oihartzun irrateko... Rekal, tranquil. Mastika horrengo, Ba, antza... Txaski parte. Da, esnorki, ez da? Esnorki. Ba... venimos aquí. Perdón. Astra, berretan. Moten da bekin la voz de pito, baina gero da gizon bat moduen. Bueno, esnorki, bai. Zule honek esnorki izan berido lue berantzako, eta bera, ba, iburgez madarikatua barik, izurde madarikatua. Beste barik, txikitean, así que bueno, beste barik entzun da egun, izurde madarikatua. Ba, hoxe, entzule honi losino guztiakon, eta bueno, izurde madarikatua beste aben. Hau dana, entzule, gure oso egitxau indagau, gu baino egitxau, nik horrela beste nuen traola erabiliz, adibidez Twitterren o Instagramen edo egitu aldozu, ez dauz horako hainbat personak biaritxakuek. Urrengora salto inez, itoitze badeko abesti bat mitikue, laute jatu dekona izina, eta hau ja hemen dekot, argazki baten dekot, Iratxe Perezek, a ber, Iratxe ¿Iratxe? Ah, esa gusta. Bueno, Iratxe Perezek, Iratxe Perez Barandaiak. Barandaiak. Espero dugu segote intzute baina bueno. Barandilla. Ba, Iratxek, itoitzen laute jatu abestien, ba, tarte baten esaten da, goxo kanta egin nazu, ba, abestea benberak, goxo kanta egin nazu, eta gero, perdi la besti bar, que loca! Gero amaieran, berak abestaben behin ito den Mariasun, así que Mariasun berak hile jaben, así que beste barik entzun da egun, tarte txau. Muntxe dator. Goxo kanta egidazu den Mariasun. Behin ito den Mariasun abesta, bueno. Behin ito den Mariasun. Mariasun hile jaben entzulo, ne? Behin ito den Mariasun. Behin ito den, da Benitoren, ez? Bai. Rekal, horren adietartea, bai. Vale. Egunon! Ez da zu esan, zelan zan. Goizetan egunon! Osa, ni geratunaz pentsetan. Jo, ba, nik abestu nahan Benitoren Mariasun, igual ez da holan, bez? Osa, ez dozun ez esan, zein zan originala. Queda Benitoren Maria Solt. Maria Sol. Bai, Maria Sol dao. Nik ez dogakin oin ikusi. Marisol, ez? La mazan ebidizio bat oin ikusi. Oin entera una. La vida es una tómbola, tómbola. Ba hori, Maria Sol. Iratxe Perez Barandaia, mesedez, Maria Sol. Bueno, gure sorotan bele tarte honegaz aurrera juteko. Urrengoko abestitxe dekargune, oihartzun irratiko entzule bieltekue. Entol Sarmiento taldiena da, zein erraza bideoklipekue. Eta bueno, talde honek abesteaben morfinasko goxokiak, tarte baten. Eta bueno, entzule honek beti abesteaben antza dutxan morcillasko goxokiak. Bai, odolostezko goxokiak guztiak, oza, entzule honeri. Gominola de morcilla. De morcilla, así que beste barik. De mondejo. Entzun da egon. Aske sentitu naiz giro garbi honetan morfillasko goxo. Esaten dau morcillasko goxokia. Esto nos engañauko. Tortillasko goxokia. Ia, barriro argitxoko, badoi, Esan egin dau, Giro garbi honetan morfillasko Morcilla. Claramente morcilla. Arri eta garbi.
Morcilla asko goxokiak. Odos de perilla. Nik uste targi. Asko goxokiak. Buah, Osa, gaina ikustu tipue, imaginetan, morcilla asko goxokietan rollo. Buah, morcilla asko goxokiak. Ojalá, ¿no? Como... Rekal, igual zu sabes pentsetan horretan, Bai, es que nik usteot, zauela, hau personie, etxien bai, Rekal moduen, ez? Orkustola, Goza apur bat, Posita goziaz da, morcilla asko goxokiak. Morcilla asko goxokiak. Bueno, honei ja, pasau gara ja Oihartzun irratilleri inotzegu kopia apurtxo, baina bueno. Homenaje inotzegu, eta pasako. Bizume gero, Espamak bat. Hori da. Eta hon ja ekarri dugu, benetan Laixia irratiko ikerketa taldeak ekarri dau, sare sozialetan ikerketien jau, nik hau abesten nuen tragola erabiliz. Eta bueno, urrengo abestize, Ane Fernandez erabiltzaile, Twitterreko erabiltzaileek ipina ben, berak, zea maizen abestizen negua joan da tartien, bantza atal bat txartu abestea bela, da niko barregarritxe da. Ze, bueno, ez dakit, lehenengo entzunengu tartea, abera rapetando zuen zeinan, eta bueno, gero aklaroku zeinan. Bakizuen unal se han confundido Ane Fernández. Garrasirik ozenena. Ba, Anek abestea ben galarazitako semena. No! Ala. Ipine barrio kanti, mesedez. Ipine barrio, Txan, atxea, botako atxea. Mesedez. Barrio, mesedez. Berriro. Arriba, atxea, ipineko. Ua jotzean Galarazitako Ostras, hau nipez, Gainera da, la rua jotzean, oza, zentzune badeko, Ane Fernandez den hipotesiak, galarazitako semena. Faltan edo gozan. Ba, bueno. Aupa Ane Fernández eta aupa galarazitako semen guztiek, ez? Aupa oier. Izu denpora burraz, YouTube galarazita dago. Bueno, aupa. Galarazita, es que ez da sartzen. Galazo. Galazitako. Baina galazo da delgatute, ez? Bizkaieraz da galazo. Galazo egin. Eta galarazi zer da ba? Galazo egin. Galazo egin da prohibido, ez? Galazotako. Adibidez, mungi inguruen eta hortik, bai da, galazo. Zukondo dakizu. Bai. Bueno. Eta, aurrera juteko. Sonia González, abildua sonet ez dakiz egin jau, zedeko temen kapturie. Sonete be, kanta berezi bat ekarrezko, gure Laixia irrationetara. Gure Laixia irratiko ikerketa taldeak, harakatu dau, gure saretan bele tartera. Berak abesta ben, sin más, ipineko txuet. A la marea. A la marea, mi señor. A la marea. La marea itxasoko olatuek. La marea. Bueno, Juan vio el número de los redimidos. La marea. A la marea, mi señor. Ba, itxasora. Jangoiku itxasora botateko haitxu eta benzoniak. Urrengora juteko, hau da temazo bat, bai, klasiko bat, txosnaguneko mitiko bat. Barrikada. Barrikada, no hay tregua. Es que banak izan hori zara. Estás asustado. Mitiko bat dala, dano konfundido garela, no se nos moskortute txosnetan. Estribilluen, ez da? Pero alguien de... Txan, entzungo dugu lehenengo, satitxo bat. Enmentzu dator dala. Bueno, ez, hori da mitiko bat, baina hori da gure tainiku, ez? Baina gure barik gaustu dago, bueno, ipiniku abestizia lehenengo eta jazmatzen dozuen, gure erabiltzaileek zina. Iratxe... Ez Leire Alberdi, Leire Alberdi nun erratu dan, ez? Venga, ba. Abesten. Duchado. Vale. Duchado. No, Jerónimo.
Hau parreka. Jerónimo luchador, ¿ves? Leire Alberdi Arriola gantza bera ez da, bera pinau, nire lagun batek. Nire lagun batek. Hau da, Leirek. Nere herriko batek. Aipatu bitzu, hori. Berak esaten dago, hori. Nik ere lagun baten aipatu behar dut. Nire puebloan. Traola ejem, Jerónimo luchador, nunca tendrán. Eta nik horrela beste nuen traolagaz. Baina, nunca me ducharé, bai, oier, guztu. Duchador. Anónimo duchado, bien oliente. Un paso al frente. Ia, ningo izan. Bai. Galdu zela. Bai. Hau da, oso ona, hau lehen ibilinaz barraska, mikrofono atzetik. Bera bakarrik. Hau da, zu bakarrik zena? Bai. Hori bota orduko hemen, entzule batekin dozku berba, eta lehen esan duzune hori iburgez madarikatua. Hamburger. Zer? Ipurbeltz madarikatua. Nor da, ipurbeltz? Esan alda, nordan? Bai, izarra, baina arte... Hau bizasko, bildu Opa, zuzen. izarra. Jo, izarra, eskerrik asko, entzuten egotearren da. Zuzenin, ganera. Zuri partekatziarren. Animetan zait jogu, beste entzuli ope, badeko zua bestiren bat, beti txarta bestu izin dozuna edo, biali gure WhatsAppera. Hori da, hemen 6-2-0 aspiratzi beratzi lau zenbakire. 6-2-0 beratzi lau. Ipurbeltzen hau nartu dion dibe, gazteza soy. Zentzu eko, bai, Hostia, nire guztetan jate holan asko. Ipurbeltz, madarikatua. Guapo da. Le baino beto. Baina, gaur igual ipurbeltz, nya. Ez? Ba, oin datorrena. Josu Garbitu. Gaur egun ez da ipurbeltz, gantza. Bromia. Peligro astinizian, parrekan. Hau parreka. Zua, ongo astin igual pizkat ipurbeltz ibilizara, ez da. Ba, gitxi. Baina gaur ez. Aztelena bai. Superbeltza. Baina, gero ya, ondo. Igual Jerónimo duchador. Ezagutu birko duzu. Bai, kosta bila da, bai. Bueno, gure saretan beletartigaz aurrera juteko. Dakar goi, hau abesti bat, Euskal Herriko abesti mitikoa da. Momentu izarra. Egon gala topetan abestixe, baina geixinak izin neko gelduek, eta ekarri dugu atortxurrokeko bersino hau. Bueno, jakingo zuen abestixe zeinan, baina etxiko zuen esku, asmatzi, behin... Rekalzea hostia. Vale, un poco atención, Itxiko zuen esku asmatzi zeinan nun erratu dan edo zelan erratu dan persona hau. Persona hau da Arek Baleki Twitterren, así que bueno. Ala Malikian. Entzun da egon. Si bemola, ez da ondo jo. Buah, fijo dala, kastainak erre artean, baina ez dakit zer. Erregeo, hostia, erregeo. Da brutala. Kastainak erre artean. Arek Baleki erabiltzaileek, pina utraula nik horrela abesten nuen, eta berantzako, kastainak erre artean barira, ez? Zu zenien, adibidez, argitxo tortu zain eskolara, ¿qué pasa bai? Kastaina serre partia, Chipli chaplapun. Castaña serre partida. Chipli chaplapun. A ver, entzuna egon. Buena hostia. Claro, es que eneko que estos cosas dulen chapli huegas castaña bialtxe ez la etxetik etxera. Pilla castañas, pum, chapligazo. Castaña serre partida. Castaña klotute, chapli hueg. Pillas. A ver. Tú corta este micro. Hostia, barrio bota ginetan. Entzuta egun barrio, kastaina se repartía. Rekal Malikian. Castaña se repartía. Chipli chaplapun. Lauso funky, tío. Super funky. Castaña se repartía. Lo echamos un castaña, ¿verdad? Como hostias. Es como castaña se repartía. Chipli chaplapun. Oye, jale. Venga, querido. Claro. Venga, vamos. Me voy a poner finos. Ese ole es más malo, ay, que no. Ah, que ha sido malo. A ver, eso, ona. Bueno, Arek Baleki que castaña se repartían a bestia ben, castaña que botas tirantes. Hostias en el bar. Castañas en el bar. Castañas en el bar. Eta argitxo batzutik. Bere zerakin. Bai, Gerta Esporteko. Bai. Gerta Esport. Gerta Esport, askatu.
Bueno, Larrako denona da. Ba, goiz aurrera, gure saretan bere tartigaz. Hori pinotena izin da prueba bat, tarti negoteko horako puntazo bat. España se repartian izin da brutala. Oina prueba bat, berantza goioz, baina, bueno. Itzela, errekale paino joko goizio emon dau. Gotzon Elizburuk, Twitterreko erabiltzaile dan Gotzon Elizburuk, kortatun sarri abesti llegaz. Ba, bueno, txikiten antza abestea ben, ba, bueno, entzun da egun lehenengo, eta gero aipateko. Hau, larraren pinot, Sarri. Oso entzun horre... Kaka kalera. Sarri. Kaka kalera. Ez, baina horrez... Hanka kalera, ez da? Ez, txanka da beste preso bat. Txanka kalera. A ver, barriro entzun egun. Oingo. Sarri. Kaka kalera. Ez, oingo. Hori, azken. Bat eta bi. Bat eta bi. Ez que niretzako lehen zan bat eta bi, Ez da horana da. Ez bafletatik. Bafletatik. Ba, Gotzon Elizburu. Batek daki. Who knows? Auskalo. San, berantzako san. Aia, cuidaos. Kanti esan galdera, moden. Sarri. Bate daki. A ver, es que zentzueba eko bate daki. Edo. Vete de aquí, hostia, hori. ¿No? Bueno. Sal del talego, ya. Sal del talego. Ba, hori aurreko kuerrekal, José Luis Fernández, que Guardia Civil, vete de aquí. Que no, es broma. Bueno, ya... Azkeneko irure datuz. Hau, sin más, bueno... Astuntxo bihurtzen. Bueno, amaitzen juteko, erzainak etxo abestizen irantzuk, Fufu Perez, abildua Fufu Perez erabiltzaileak, etxo, gehiagitxo iten duk barik, ba, erretxo, que te he dicho que no... Erretxo, que te he dicho que no... Bastante. Rebuscadillo, Gente que inventa. Te he dicho que... Bai, apurat. Con un toque así de fito. Te he dicho que... Porro asko de estos siniestros. Nik uste eta besta bela, ba... Osa, que okingo lagun barreka lemoduko pura fumetille eta oranda, erretxo, que te he dicho que no, que otro no, que no te hagas otro. Aquí, tú. Gora reka el tricky funky, tío. Tricky funky, txaran gatxa la porta. Berberan blues. Bueno, saretan beleko nik horrela beste nuen traolako jarraipen honegaz, azkenengo kantie, gero nire proposan batekarrikot. Hori baina hori hau, zuena galdetuko zuet. Hori da. Galdetuko zu? Bai, galdetuko. Ekarriko dugu, sari tantopo dugun azkenengue, gero zueteko zenolako txarto abesturiko abestiek eskatuko zuedaz. Eta bueno, bau da... Iratxe Perez Barandaia, barriro Barandaia. Bau, parrikadako beste klasiko bategaz dator, Balas Blancas abesti llegaz. Balas Blancas. Balas Blancas. Holanda, eta gero? Balas. Ovejas negras. Singular. Balas blancas para las ovejas negras, ¿es? Aitzen da prueba bate, ¿es? Hori hitz goku, Ba, bueno, berantzako zan, ba, palas blancas, ovejas negras. Eta, esmaz, palas. Palas blancas. Palas blancas. Esteko zentzun askori, baina bueno. Bueno, zentzuak. Palas blancas. Palas blancas. Es que... O sea, pala. Pala de tarjetazo. Palas blancas. Edo para las blancas, me vaya al doble. Para las blancas. Palas. No pala. O sea, pala, o sea, fonéticamente berdine da, baina itxe banatzen badozu bizentzu desberdin dakoz. Bai. Nik uste dut batzuk bai sinesten doaz, bai uste dut gure bariko lan abesten zabiela, baina beste batzuk gure barandilla hau adibidez, gure isen da suma traola. Eta epina edo zer, asmatu dao, ez? Edo zer. Deko pizkat... Farsante. Agorriak, gitxe egin dozu berro, baina egin dozu nien... Gor! Sekretu, cabrón. Injertzu. A ver, es que... Baina bidauz, auskalo. Hemen dau bat.
Bueno, segidu dugu. Hostias, Bueno, ya, cortar el rayo, ya. A ver, eta on ja amaitzeko, gure sorotan bele tarte honegaz, esan moduen gaurkoen ibili gara arakatzen, sare sozialetan eta, zer mobidu dan. Eta, bueno, topo dugu Ordiziko irratiko kidieri esku, bueno, nik horrela beste nuen traola. Oihartzun, ez da? Oihartzun irratiko kidi esker. Muy bien, Nik horrela beste nuen traola, ekarri dugu zaurek hauren blogien ipintzeko proposamen batzuk. Sare sozialetan topo dugu zen beste proposamen batzuk. Nik niri badarkat, baina, bueno, lehenko gurot esatie, zuek ia badeko zuen olako abestiren bat, beti dutxan edo kotxin edo, txarta abestu izen dozuena eta berandu kontu dut zariena. Niri ez. Nik pilo bat baina nasakorretan. Nik niri ez, baina dekot, lagun bat, kanteta bena, lotxo kanteta ben abesti bat zela Milimonero. Milimonero, entero me gusta más. Bueno, bizitza osu hori entzun ostien, de repente oindala pare bat urte esaten dozku honek personak Bilimon Bilimonero entero me gusta más hori zan izie, vale? Alda izen abeslari bat, ez? Bilimon, ez? Bilimon Bueno, Bilimon, el más putero. Da bestio badeko zure... O sea, Billy Mon como personaje, me llamo Billy Mon. Billy Mon, el más putero. Yeah. Porque sí. Bestio Las aventuras de Billy Mon. Badeko zue goiarrek uste tokin jago la besti bat, txartu abesten dagoena gaztetan edo. Bota. Igez entrenamientzen zelan zankanti, Zein? A ver. Atletiko imue. Imnue. Eres xerkia. En vez de indau imue. Eneta emaldatu inoz. Kantauarik, arit zarraren enborrak. Kantanaren artizarraren enborrak. Artizarraren enborrak. Baina, a ver, ze momentutan esaten da hori. Atletik. Baina hori da, emue. Gogoaren indarra, artizarraren enborrak. Hola, kantanamenik. Kantaik ez entera benitzen. Ona. Joder, eta segaitiak izu zati hori. Egotlako hemen. Ezetako. No kabesten da atletin. Inmenuen parte hori. Inmenuen. ¿En qué puto momento la vida? Inmenuen. No, hombre, solamente ya está. O sea, gente que es aquí euskeras. Aparcatu, Oso hori da. Bueno, baina... Triste bezaina Bueno, hori txalo urrengo baterako. Raimar, zure zein ja. Nik ez dakit proposan gehiago badeko zu esan? Ez teko zu gehiago? Nik ez. Vale. Nik bi ekarri duaz, lehenengo kuen oien musika ipintxe, baina, bueno, aipatzeko, ze oine sobre la marcha akordaunaz. Nik cicatricen botes de humo abestizien, son las 8 hay que follar, abesten aben, son las 8 hay que follón, barik. A ver, son las 8, me toca. Ahora me gusta bien. Oye, que no es Raimar Putero, ¿no? Qué pedacita. Au Billy Monge nada, O sea, au Billy Monge. Qué pagado. Eta azkenengo proposamena, bueno, abera rapetando zuen gero aitortuko, tamairan. Ni negon CD bat kotxien, gatibuna, soramena CD, eta CD hauen raiaute justo momentu klabe baten. Eta, bueno, arkondario bat, a ver, seguramente. Ez da oso barregarria, baina, bueno, aipatuko txuet. Venga, va. Esan bierrien tazuke artean, abesten dagoela usteot Aimarrek, gatibuko Aimarrek gitarristiek, nire justo esan raiaute, tazuke artean, Eta zaiban, bueno, igual gitarristi frantzisa da, tipo. Ez, usteot gure da bela esan, azukre artean. Nik akortanaz neko zenien, amabi bat urte edo, kotxin beti viaje eta ginen ginen, entzuten ginen, gatibun soramena azedie, eta beti, azukre artean gatu zan. Eta zan, eguela raiaute. Raiaute hauen justo. Raiaute? Segundo erdi bat. Raiaute. Hauen raiautean za. Oin entera una zelan dan kantia. Zeba. Eta zuke hart, zuzelan kantan zinun. No está aquí baina lan, ez? Na. Bueno, hoxe, nik kotxien, euen raiaute justo, oin konturatu naz, oin egona zentzuten abestizei, milek oin irratizien zuen txako, entzulion txako, eta antza azta esaten azukre artean, esaten dago, tazuke artean, esaten dago argi eta garbi, baina nire kotxien euen raiaute, eta nik entzuten dago azukre artean. Ba, nik abesten eban. Esaten da apur bat raro, ez? Así que, bueno. Afganzao. Niri bestatu gurri dut,
nik esaten eman... Baina enaz kapaz esateko zer esaten dagoen benetan, ez dut ulertzen, baina Nevadako kantzino baten, ganera asuntu da asko esan da biela, ez dela ni bakarrik, da, Nevadai kantan, lentejaskon. Lentejaskon, hori itxen debekot. Bai, lentejaskon. Lentejaskon, puntos suspensivos. Nevadai. Ia, etxan. Nevadai. Zelan idazten da, Nevadie. Nevadie, bai. Hor kantan, lentejaskon, pen. Bai. Lentejasko. Nevadie, a ver, oin ipineku, semagarren segunduen ez dakizu, ez da, Ander? Ba, karo, buruz dakit, karo, normala da modu, Lentejaskon. Aurrera hau? Aurrera, ustot. Estribillo, enda, Ander? Ez. Estrofa. Lentejaskon. Así que eran da, Niko, así que eran. Lehen ipin jozu Minutu Atzera botakot? Arina guztu dara, bai. 13 garren segunduen. Txugo, Ander? Ez da barrapetan. Ontxe, gustatu ontxe. Ia. Soin estribillo dato. Estribillo no tiene. Lentejaskon, entzule, harrapa izue. Bixe mitjarrien entzun Nevada. Estribillo ez da. Itxi, eta entzun. Bueno, ba entzuna egon, lentejaskon. Entzundot, esan dau. Jarri horriro. A ver, nik horrela beste nuen, Ander duina baitia, lentejaskon. Itxi, ia apurra gehitxu hau. A ver, agorriak kontestu bidau. A ver, ¿con qué? Con chorizo siempre. Entzule, gure tartie, nik horrela beste nuen, txarta bestutako abestizek, Anderrek hartzko proposamena. Hashtag berri bat, traola berri bat. Nevadi abestizen, lentejaskon zuentzako. Nevadai. Lentejas con tu break. My bones. Lentejas con tu bacon. Bueno, baniko luzitu jako gure saretan beletarte hau. Bai, bere zuku emonda, bai. Bai, nik uste honeko interesgarri ziren dala, ba, gentiek kantak zelan interpretatu ondo dauzuk esatia. Bueno, espero dugu entzule ba gustatu izena, da eskerrik asko horregotiarren. Eta etxiko zaitu egu, nik txarta interpretako abesti honegaz, gatibun mila doinu airien abesti legaz. Da, bueno, eskerrik asko horregotiarren, beste behin. Eta eskerrik asko zure, Aimar. Bai, eskerrik asko. Oiartzun irratiari, eskerrik asko. Eta Twitterreri, ordizi, oi bizeri. Ordiziko oiartzun Vale, barkatu. Eskerrik asko dan hori. Zina txoparla. Beldu da orduen Ilargi betie Da
Eta bat-batean dana gelditzen da, dana gisiltzen da, da nire aurrera. Itzalen artetik agertzen zara, zu agertzen zara. Da eskuek eskainiz, barre egiten doztazu, da erotzen naz. Zure dantza beroan, zure dantza eroan. Eta gure gorputzen, bota bestearen kontra, mila musu gabien. Da gure sekretuek, danak aigien dagoz, maitasuna gabien. Bagamien kantuek, taberna bako txien, bila doinu aigien. Gamien sekretuek, espine bako txien, bila berba aigien. Eta gure gorputzen, eta bestearen kontra, bila musu gabien. Da gure sekretuek, danak aigien dagoz, maitasuna gabien. Eta gure gorpuzek, da gure sekretuek, maitalea gabien. Ederra izin da saretan bele, neiko tarte berezik ekarrizkuna Imarrek, betiko moduen bere puntazu hemen soltan dazku, leixi hartzen magazin honetan. Bai, gaur plagio apurtxo bat du, baina bueno, parkatuko eskue ordiziko irungo lagun horrek. Plagio bada berzino obieu baten izena, así que ez da inungo penarik, eta opa, jartzen irratia, haupa gu, haupa leixi erratia, eta aurrera jarraitu biko gu, eta espaldi baten gure artera etorri izan tarte bategaz. Hainbeste jente hemen egon da, bilurrapur bat emoten dozte, zer esan asko emongo dau. Baina tarte honen izena Zintzo Garamintzo da, eta ni egonaz tarte honen gidari. Adios! Eta Zintzo Garamintzo, esan du, Zintzo Garamintzo zer da, Ba, izena, bera dino, Zintzo Garamintzo, berba ingo gu, baina oso zintzo. Osa, nik gai bat botakot, galdera bat botakot, eta astiro, espero zuen erantzunek laburri zetiez, jente asko gauz. Edo bestela gabeko mabiz llegarte menengo gara. Erantzunek hitz baten, Bi, no vale. Ez, sakondu bidea, pizkaz sakondu bidea, baina labur. Eta asuntu da, bakizu gaur egun bolo-bolo gai bat dekogul, usteot, hainbeste denpora eta gero egoera berezi bat bizinen gabizela azkenengo urtietan, azkenengo hilabetietan, eta pizkat gogaituta gauzela da nope. Bai, ez da? Eta zeren ganin uste zuela? Kobi, koba. Cada día yo te quiero más. Kobi, koba. Pitzer, moderna. Eta berez, gure gainoen nik behintzat gurenan bideratu hau eikie labik erabaki duzen ze ustot gaur bat zartu diela eta gaur erabaki barri batzuk hartu da bizla labikuek, ez dakit ze nun geratu dan, ez dauket informaziorik. Bardin eta hoteletan eta holan pasaporti. Eta Zintzo Garamintzo gara zi baina hori hau introtxo bat bekarri dugu prestaute, así que beste barek izindu zaitesi apurtxo baten da entzun. Mesedez, konportau. Hola, bide. Técnico, nondik atrasu hau? Es Albert. Y aunque los sueños se me rompan de pedazos, tengan miedo, mejor no de la polla récord, sí. Ya lo ves. Controlamos tu seguridad. Sí, las picas. Y te enterramos enterrador con montedigitados. Sí, las picas. Te enterarás de las ventajas del control de salida. Ya lo ves. Ya con el asunto del papeo. Ahora me doy cuenta por qué somos tan feos. Hemen, espero nik nire tarte honetan olako introrik, benetan. Ez. Ni pez. Nik esatelako. Ez nean espero, etxeitak jakile, oza, aizpuruk jakile
Letria. Nire aita Txefiren txien ezinbesteko kaset bat izaten zan. Bai, La Polla Records. Evaristo Paramosen... Hau da Albert Pla, ez da? Gero deko La Pollak deko honen berzio bat. Eta bueno, baldin eta espadakizu ez Instagram intzan gauz, nire eta hartien, eta hemen ninaz gidari orduen, ja, bale, hemen filosofatzen aritxe horregaz, eta, badakizu esango, hemen gure eritzi hemen dugule, esan dugu pista bat eman dugu, ez, Kobat. Dalako horretaz berbain dugule, eta gainera, gustoko momentu hau eukite meses fondoko txarrik ez jorik endu. Eskerrik tekniko. Mesedes. Eskerrik asko kasu itxarren, bai, hor gonda. Ez da oso agradable izan dira. Eta lehenengo galderie inorduko. Ez dakit txarto edo ondo banen, uste dut hemen positibo izen dienak edo garenok. Positibo. Gehiago garela, negatibo izen diena baino. Positibo. Nik uste dut bi bakarrak. Ez dienak izen positibo. Bueno, está bien como positibo. Ez da bena proba batean justo positibo izen dien. Los Arios. Bueno. Orduen badakigu Macron gogo horribili dela. Osea, fondorako, es que ya susten nahi, es que boikote ino zabizien, nosetan zabizien, edo lanpartute zauzien danok. Baina asuntu dana, eta nik aldera bat engot, eta gurot aimarrazti ez, ezuek, ez dakit, bilurre motu ez tezu? Zazpitik 3 arioak gara hemen. Badakizu gaur egun, bueno, Macron edo, ez Macron ez Omicron. Hainbeste bihar esan bromi jeren, hainbeste bihar esan Macron eta Omicron, eta bueno, bardin da, ez, azkenengo zepa barri hau eta pasau dala, eta ez dakit. Zepa? Ez gehiengo nagusi batek garrapo dagoela txarrikeria hori. Baina entzun danok, zezuepe erantzun emomiko zue, oin irugarren ziztada, irugarren bakuna dau. Batzuk egongo die, bape hartu ez da bienak, beste batzuk bi hartu egizenak, beste batzuk 3 hartu egienak. Baina irugarren bakuna hori dinue edo irugarren dosi hori. Ez dala beharrezko dinue. Eimar, zuk zelan ikusten duzu irugarren dosi hori? Nik ikusten dut beti daula, etorkizunien beste oso zerraiteko, ez? ¡Buah, chaval! ¡Qué respuesta de puto político, loco! Ez, baina... Momentu honen bentsau dala Eimar Urkullu. Ya te digo. Bustia, apur bat. Tipo Matrix, en plan, atxera, esquivando balas. Kontrako, konfinamentu hasi zanien, esan zabien, izango zala 15 gero hile bete, gero 3 hile. Gero, ez dakit zer, gero bakuni pini biudanak bai edo bai, gero bigarrena, oin irugarrena, gero, ez dakit, sostako balizio dauen edo ez. Bani guztien gona, ez da izango las pizkate. Venga, ba, oin zu, nahi. Barkatu, gidari nazi, bale? Osea, que berbakin hasi horreko mesez txanda eskatu. Bani guztien gona. Bai. Bakotxak endizila bera gure dagoena. Baina, niri txertatu ez dienak iruditzen jatez oso egoistak. Eta emogotaz nire arrazoiek. Ostra. Barkatu, minitxan galdera izin da irugarrena, ez oin arte txertatu iztienak, baina, bueno, jakasi zaren amaitu. Jarraio. Nik uste dut, zientzia lari txek esaten badabe irugarna bierdo gule, irugarna hartu biko egonkela danok. Nik uste dut, bakotxak endizila gure dagoena, insisto, bai? Nik enaz inor behartzien aldekue. Baina, nik uste dut danok hartu biko egonkela segaitik, eta segaitik uste dut hartzen ez da bienak egoista batzuk diela. Ba, adibidez, gure sistema sanitarizue... Bueno, ingresaute dauzen pertsona horren gutxi horara 2 eren datuzelako txertatu gabeko pertsona horietatik, bai. Kontutan hartu biogu, txertatute ez dauzen horrek diesela gizarte guztien 100%. Hau da... Labin datuen arabera, ala zure datuen arabera? Bueno... Zandak izu da 2 eren? Egure aldearen arabera. Publikatzen diazen datuen arabera eta ez teku beste datu ikosak horretaz fizestanaz, bai. Hau da, gizartien 100% horretatik datoz hospitalizatuen 2 erenak. Erantzun laburrak. Bai, horrek zer esan gure dau? Ba, nire ustez, gaur egun sistema sanitarizue ez dakit kolapsatzen, baina bai tensionatzen da bizen arrazoietako bat dala, bakuna gabe dauzen pertsona horrek, ze askotan be bai, eta esango gauza bat, pizkat, igual, izen aldana... Bota. Polemikue bai. Askotan hitz egiten dugu kolektibotasunaren alde eta ez, eske individualismoak ez di honak eta kolektibotasunaren alde. Jode, ba, txertatzi baino gauzak, oza, kolektibotasuneri honeiki baino, oza, ez dakit, etxate iruditzen gauza berik.
Uzot lar sakontzen hasi zela eta galtzen zela, arrozetik. Itxan ez, asko gauz, danok ez baten ezin hon. Shut the fuck up. Beste guztiek errespetagarritzek iruditxatezen moduen, nire berrespetagarritzen moduen. Bai, oso. Danen adierz. Bai, baina asarratu barik dana, Oso, nina asarratuko inogaz. Asarratu! Gai honegaz asaratuko inogaz ez, baina nik uste dut, nire iritzize da, bakunetan ez dienak estabilako gure zuhurpuntan entzakilako ipintzen, iesela egoista bat. Bale, baina nire galdera irantzuteko, 3. dosis bai ala ez? Bai. Hirugarrena, a ver. Kartazurkuito. Bai, ojo. Pues es, bai, ez. O sea, benetan. Ba, peste gonak eniz dago, honetaz haitzen da bienak, esaten badabe, benetan, eraginkorra dara eta biherdo gule, emak esan dago ez? Como que emak esan dabe? Emak esan dago ez eta susik bai ez, borduen... ¿Sushi? Nor da sushi? Sushi Gallery. Emba nor da? Ema da Europako medika... Bueno, ez dakit, irugarren ez dakit. Bueno, hau pixkate arramatik ies ekin doie, eta venga, asier, irugarren dosi hau, bai? Irugarren dosi hau ez? Nik pasau goten dela gitxi Omicron. Ah, bai? Ondala oso gitxi. Macron. Nik eze guztiak, Macron. Eta nik por ahora txertatuko. Ez dakit. Zetako, oza, gaina esan dozti ezetz. Ustote txeitak asko arrozaitu dauela, zuk pizka gitxia, baina arrozaitu mesedes, erantzune, mesedes. Bueno, gure bosu bai. Oza, gure bosu txertatu, oza, ez dakit. Ni iritzi bari neguenaz, gure bosu bai eta esposu gure ez. Baina nire iritziate, ez esenak txertatzen, nire ikuspuntutik pizkate egoista diela. Hor, oza, bakoitzak izela gure dauena. Baina, aldia izen egoistak eta ni txertatzeko aldekuenaz, baina ez tabena gure arrazoi garbi bateatik, ustakit, ba, igual. Horretan adoz gauz orduen, ezta? Bai. Zotan, markatu, galdunaz. Nik bera esan dut, ez dagoena gure inork ez doitzela behartu. Hori ba. Bueno, horretan adoz gauz. Baina ez esarratu nigaz. Vale. Ez da esartu, venga, jarretxo, venga, unai. Ez dakin hor. Bueno, ya pista da remonduz. Aspalde guritzen dut horri zintxogara mintxora, bakunik ez dozte ardure, baina niri asarratzen dagoena da, zenbat txakur dauen Durangon eta txakurren jabiek. Eta txakurren Eta txakurren zurulluek, ez da? Bueno, txakurren bakuna bideo ez. Ez taulekurik umie futbolin olgetako eta daudana txakurrez parkez beterik. Hau ezin da izen. Txakurre gure da benak... guztiak, pozoitu! Pozoitu ez txakurrek ez teki ekulperik. Txakurre gure da benak edo zizila terreno bat, edo dizila txakurre urtiolako landara. Baina, egokitutako terrenuek txakurre solte eukiteko. Pipikan, lardek ez era da. Baina nik esaten nahitzen da, segaitik Durango erdizen, eukinje, 10 minutu ibili eskero, praktikamente neberondo, segaitik Durango erdizen bihar dozun landa bat txakurrek eukiteko. Txakurrek eukiteko eta kakaiteko. Da zer egopiko zan, oza, zein da zure proposamena, tabernak ipintxe txakurre. Claro, es que nik txakurre zonetan tabernak ipintxe. Ni gura zeuki oiuek, eta ni gurot beste terreno bat Durango erdizen eskurdizen oiuek soltetako. Sin más, ja, amaitu. Beste punto bat, etxeitak esan dagoenen aurrien. Ni foioik jatuz guztetan, así que bakuno bierro bada bakunetan eta fuera. Beste duze bat, esan deu, dala, esan duzu, estana bakunetan dala... Egoista. Berekoia. Ados nao, baina bardin da berekoia, erosten da bena kamisetan merke bat, jakin josi dala eurue 3 ordutan pagaute, eta igual dala egoista, erosten da bena oiasko bat, jakin oiasko hori bizizen dala jaiola baten hortik urte morik. Eusko Label. Azken finean onartu bida dano garela egoistak, bakotxak alde edo arlo baten dekozela bere printzipizuek oinarritute, eta hortik aurrera, bakotxak endizela gure dauena. Nien oie inori esaten zerren bidauen. Gure dauena bakuna dizela, eta ni ez. Oza, ni ez, ni bai, baina... Hau ez da bai da bat, Hau ez da bai da bat. Nator zure iritzia zeuneko unien bat. Unai. Ater, honek emoten daue. Hau ez da parlamento, mesedez, Hau parrekal, bilurre moteazte mea rekal. A ver, irugarren dosia bai, ala ez? Ba. Ez irugarrena, lehenengo ez bigarrena. Momentu honetan apur bat bakunan asuntuaz... Bakuna haute zauz? Bakuna haute zauz? Ja, baina monduaz bi, eta bi monostien, pasau iziendo COVID berriro, 2 aldiz, lau hilabetetan. No puede ser. Orduen irugarren dosia bai, ala ez? Ez. Ez, vale. Segaitik. Hartu zuz lehenengo bizek eta ya está. Eta ya me planto. Se pasó oin beste bi. O sea, vi vacuna, vi COVID, inmunizados hasta 2028. Y ya no tiro porque no me toca. Ya no tiro porque no me toca. O sea, en berri hartzemo, ya sí que no. Ya sí que no. Ostras, arrazoi sakona. Bakunakin nik uste dauela, eta pirinko nasapura konspiranoiko, badauela tendentzia bat,
interesetan jakun informazio... Ez jakun... informatan... Interesetan ez jakun informazioe gutxiesteko joera bat. Orden, telebiztan altzen jaku, que si la ha dicho no sé qué, no sé qué. Pero la organización de no sé qué... John Bose. Osa, ikerketak eta iritsi pilo bat dauz espezialisten atletik, baina guri heltzen jakuz errez, lau. Eta badauz pilo bat, ez duguzuna entzutera izten, zizako hau txik emoten, edo zensuro egiten jake. Ados nao, beraz, nik... Zita, ez da danak kontestau bien, joder, tranquilo. Onargarri ze. Diskusio bat ez du sortu bier edo? Ez. Hau ez da debate bat. Manitzako datu horrek bebai diapur bat politikoek ez jake ardure. Jendi hiltzetan, nala ez. Bueno, arrekal, nundik atara zu hori. Joder. Laixe erratiko, bizaitez bizitartzetik, ze osasun arazuek. Bueno, osasun arazuek. Jendi ez jako interesetan orokorrien, osea. Bueno, laburpen bat. Ez. Hirugarren dosia, ez. Ez. Eta ez bozu bat emon, momentuz, itxaron. Ondo basauzi osasun aldetik, no os la jugáis. Si igual urte batzu barru, ez gauza men. Hirugarren bezuedeko unien orduen hartu. Hori da. Venga, Oier, zure txanda, hirugarren dosia bai ala ez? Oier, bai, zu? Ez dakit. Bueno. Ni bakunan oso aldekuenaz. Oso aldekuenaz. Baina hirugarren itxaron got. ¿Esto pasó COVID a un niño? Bueno, edo bai. ¿Toco madera? Ez dakizu. Bueno, ez dakit. Bueno, ez da zuen antigenorik. Ez dakit. Osa, dano pasago guzura albuen, eta zuk ez duzu pasago. Osa, ez dakit. Igual, bakit, zengoan azela el paciente cero. Baina, niko nart esto pasau? Ez. Eta... Bueno, zintxo gara mintxo da, hemen edo zerrezatik ez da balditxo. Alde nago. Ben ez dut hartuko. Nik gauza deko. Itxaron goto. Nik esan ezer. Giztaztezu nik beretzimo dezta. Eta Ander, eta zu? Irugarren dosian inguruen, zer. Nik, irugarren dosien inguruen. Dorrizen. Asuntu da. Bi hartu dauz. Etorri da, esan dena, zepa berri bat. Azkena. Omikron, sigilosa. Azkena ida. Azkena. Azkena harrapo badugu. Ez? Ustot erantzun nahiko zabala eta nahiko laburre eta nahiko onargarri dela. Ez abizi nire entzuten eta horrek ernegu mote. Uste, zuetanak entzun zaituet. Magabiz entzuten. Banabel entzuten, Hirugarrena. Eta azkena ida, ez? Hau zepa, ez? Omikron. Ez dakigu, Nik esaten da moden Macron. Macron. Ni pasetitoko jate. Tamales, pasabot. Bai. Ondo, ez da? Etxien, karselan, txakur bat emoduen, da ezer barik. Baina, ni dinoena da, hirugarrena sartu dizela eurek espertitik, ze bakizu segaitik. Rekalek esan da benen arire, zer interesetan jakin esatie, zer interesetan guk entzutie, guk jakitie, farmazetika handidana usatzetik, beti izen da holan. Eta beti izengo da. Orduen, sartu eskue lehengue, sartu eskue bigarren eta esan eskue, immunidadi holan lortuko da, ez dakiz zer ikusten da hospitaletan eta lehenguek eta efektu indabiela, ze hartzen da zunien gaixue, mingitxia haukin da eskuela, eta hori igerri da, arrazoie. Baina, bakunote gozen gehienok barrido hartu dugu. Barrido edo lehenengoz. Baina zelan hartu dugu, ondo. Gripe nik hartu nahen bakuna bat, hartu nahen bigarrena soluzio salakuen, eta nik, lehengoku ondo hartu nahen, bigarrena bai. Baina, askok, sartu txarrik erize gorputzien, egunek txarto pasau da bez, kristenak eta bi, eta ganera gerozetako, da hartu oso, entzuteko ba, koño! Entzuteko ba, da ze pasau da? Ez, txakurre moduen zazpiegun etxien. Parkatu? Nik enbierreko egin duaz. Ni berez, saldu da bien egi horretan, ni imunenaz. Orduen segaitik. Bardin jozta? Enbidana da, indizino gitxeo hartu, bakune gitxeo hartu, lelokreia gitxeo esan, ETV, Televisión Española, Telecinco, Katena Guzi guztiek, horrei musin egin, laixi harriratia entzun, eta Ander, osasune txorrada barik hori da, Ander. Bizi zaitez bizi, benetan ja, guatxuten hau, eta asko bakin nire kontra egongo dela, eta heiterrak basauzi, etorri nigana eta arrazoitu. Baina, gure laixi harreko Twitterra zelan da?
laixi hartzen. Abildua laixi hartzen. Hashtag zintzo gara mintzo COVID, guru zuen. Eta gure badozu bai, 6-5-4-0-3-7-8 Laura. Ja, baina ni diskurtzue... Bizumak, Ander, eina doztru barrio galderi, ezin da galderi asirakue. Irugarren dosia bai alaz. Ni alde nau. Baina alde bakizu zen alde nauen ni. Mundua horretea salde. Alde mendik. Ez. Utzi bakea. Covidan alde, ze Covidak izango da oso... Covita edo Covite? Covita. Otxibite. Covita izango da osasun bat, personetan askora egiten dauena. Baina ni oso alde nau, eta zaik gontzu zegaitik. Ze ni begonaz bierrira juten, denpora zuen. Eta bierrira juten nintzen bakotzien zabaltzen dauen Durangot. Eta niretzako izan da placer bat, niri Covidak asko sorien duzte astelenak eta martitzenak batez be. Zerartzen ara Durangoten horrire, eta iruzkinetan, beti Plandemia! Plandemia! No sinokulan grafeno, holan komentarizu egire gurtena esan, eta ni posposik gote dintzen bierrien. Goiziko sortzirek loguri, bai, baina barreguriaz bierrien. Así que eskerrik asko COVID, eskerrik asko Omikron, eta eskerrik asko daneri. Ba, astelenak eta martitzenak postiarren, bai, besarka da bero bat. Eta txalo batzuk. Eta urte berrion. Txalo batzuk. Txau. Eskerrik asko, Omikron. Eta txakurreta zein gugurra beste dugun baten, Ez dugun baten, bai, hori pendiente dau, zintzo gara mintzo, zu konbidatu moduen, X jauna. Eta etorri dikela txakurren jabe bate bai, zen eurotegon baten eurrien. Jo, ni izin txakurren jabe, baina... Baserri zen, txakur iritar baten jabie, txakur triste baten jabie. Pentsu txakur baten jabie. Pentsu txakur, bai. Ez da momentu eta ez da ordue, hori urrengo zintzo gara mintzon. Ez dakit, beste galde bat ingure naben, ez dakit posible izango bada. Zeran ikusten duzue, bai. Bota. Azken bat botako, ez luzetzeko larrai. Uste dute eskuetatik joan jakola eta galderi azten joate. Dekogu labian resultau dekogu? Labia sobran da bemen. Labia sobran. Baina, bardin da, ez dut aldaketa gitxi gongo dala, ez? Azken minien gongo dala. Izango da, en vez de tabernan jarrike hartu alda pintxue barran izin da, baina ondoko maizen bai, oingo izango da, pintxue janbida barran, baina pino puente eiken. Oina pintxue janbida maskarillas, ez da? Bai, maskarien ganetik janbida pintxue. Ez que asuntu da, lar politizaute da bela asuntu, ez dakit nik uste dut, hori nire ditzitxe eta ja gauzak esaten, dana politizetan dala, dana, bai, gu sobre todo, eta politikamente oso korrektuek. Baina... Sobre todo. Opa GKS. Ez dakit, ja. Bizka etordiako? Bai, ez da babestu, ondine, laizingarren ez da babestu. No, ez da babestu. Ez que proposamen bitxia. Ja, kri hemen handi bat da, enaz interesan zena, bez? Urrengo kora. Opa, bizka. Beste galdera bat tengo. Zintzan galdera. Ez que COVID-en buruen nire gara, ez que kuño buruen pentsote, ez dut idatzi eta mutu. Otazu kuston txapita, ez duzu galderia bota. Ez que... Buenas mitin batekin, ezin dut dana preparaute, eta mitina erdi-erditik mostu indozu, eta ja nahu jokos kanpo. Ander, gure oso bota mitin eta... Bai, eta nire gaur falteate Josetxu, baina bueno, hori da beste gaur. Atorriko da tornaztian, Ez biazte barru. Biazte barru torriko da. Hauz, galun non dauen. Da tornaztian ez dut uste. Zerati biazte barru? Ez que da tornaztian igual dator. Claro. Bai, esan blas txikitan. Felizia hauetan, kontuz. Zer esango tegan Josetxuk, zintzo gara mintzo baten? Hostia, ni arroan urtegun, tu. Itxaroten arratzalde honetan. Gogoratu barikoen azte maiata, Bai, rekaltzan. Zeran ditzen da zure arruia? Irantxu, Soliona, galdez arruti pasan gaso. Ez, urromaztin. Irantxu, mila doño iri, zuetzako soizena. Urromazterako, Apunto bidugu. Bueno, vale. Bueno. Beste galde bat tengo? Venga, bai. Azken bat. Bai, ze hostia, bai. Ez que, nahi, den puede ir a seguro en sose, pero kurritzen maiate, baina... Asunta, zintza gara mintzen gauz, hemen COVID-en inguruen gabiz behar baiten. Zea falduko gaur? Irugarren dosia, ez? Eta hoin dator galdera... Una. Potentia. Bota. Aztu inako hori bai. Maskarilla bai edo ez? Por ejemplo. Laixi erratia bai edo ez? Bueno, hori guztu neko argitze dala, eta... Musuko enkontra gauzela danok. Bai. Nahi que hemen danok, maskarilla ibili, leku sarratu duten gauz. Bai. FFP egos minuzu. Nieko galdera bat, zimaz, da bastante zabala, baina ia zer deño zuen. Venga, X jauna. Pentsetan dozue, hau pandemia hau eta etxien sarratut egon bierri xena, eta holan maskarilla gazta ibili bierri xena, oza, virus global bat barriz izien da. Baina, oin arte guk beintxet, ez du golakorik bizi izien. Uste dozue gehiago ez dugule bizi izango, edo emetik eurrera bastante habitualak izango diela olako virusek eta olako encerronak eta... Bai, euskalo. Ba, nik uste Shut the fuck up. Nik ziur nau,
Laster. Sifilis pandemia bat dator. Laster. Bueno. 2030en, kontuz ibili. Eta gonorrean bepei. Ez, baina hori... Eta maskariak piniko guz, beste leku batzuten. Neko... Nina semen gitari. Neko galdera interesanti da, eta horrek joko asko Kamionero izan da eta bera da gitari, Aupa, Ez, neko galdera zabala da, eta joko asko molik horrek, baina... Ez que okurri oinate lengo galderi. Vale, bota. Eta oso zabala da, eta... Eneko nazan galderi edo tartenetarako galderi? Galderi egin da ekizena. Baina, galdera ugurot zuek erantzuti, pizkat konkretu eda, ez? Metik aurrera ez dakik guekin gogun edo, ez? Beste virusen bat, nik uste dut baietz. Baina, virus hau, ez? COVID dalako hau ez dakik zen bat, zepa bat ezberdin egon die. Eta asuntu eda, ez? Hor dau. Pangolin... Egon itxilik, mesedez. Pangolin batetik etorri da asuntu hau dan hau? Saguzar retatiator. Bai. Ala laboratorio batetik estrategikamente ondo zabaldutako virus bat. Saguzar sopie. Nik ustot bitu. Ez que du edan alotute. Pausoka, Ondo esan bierrekue, segero esto este balio kontrakulizio batak bestiek. Nik azkena se amaitzen gure. Dana duela lotute. Zeti pangolin, no es ezagutu. Zola pangolin bat. Ez que hori da, armadillo bat. Laboratorizuek Eindabe pangoline. Eta gero pangolinek hartu dago koronaviruse, eta gero koronavirusa hartu guk, orduen. Eta saguzarra? Karo, saguzarra... Jaeban pangolinek. A ver. Orduen. Asi errazita mantxu, mesedez. Joder, así naz. Bai, venga. Utiño besti engaitik, zesti isiltzen. Laboratorizuek pangoline inventau dabe. Vale? Pangolinek inventau dabe saguzarra inventau dabe COVID-a, eta COVID-a inventau gai jugu. Ez que, eta hori da errealitatea. Venga. Diko horrela beste. X jauna. A ver, nik ez dakiz lan ixen. Parkatu. Puro ilustres ignorantes, chaval, qué guapo. Pepe Colunga, total. Pepe Columni. Columbi, tío. Bueno, niri... Columbi. Eta nik horrela esaten nuen, traola. Erabeli nahi baduzu, Bueno, jueten, esaten juena zena. Jueten esana zena ez. Esaten juena zena. Yo me voy a ir yendo. Ez dakit egiz esan nundik eta torren virus hau, baina bilurre moten doztena da, izien aldala laboratorio baten sortu izena. Horrek esaten gure dago, urrengo baten bardin, hau sortu dabien moduen, beste bat sortu aldabiela. Horrek emoten doztu bilur gehien. Izien bada gauza bate kasualidatik sortu dugu dana? Bueno, pasau da, eta beste espero daigun beste unurtin ez dala pasauko. Baina hoin da bizela gerretan Ukrania, Rusia, gero begongo dala besteren bat, eta niri bilur gehien emoten doztena da hori. Olako bronka baten edo, virus bat sortzi eta zibildanak gaixotu gure izetiegaz, olako bat lanzetie, eta azkenien mundu osuek barriro beste urtebi edo etxien egin berri zenak. Así que kontu zibili. Gerra baten geizen prekupetautzune da, bestiok urtebi paseti etxien. Arma biologikoa. Arma biologikoa, zier. Niri adibidez. Bai. Rusia. Bakotxa bere preokupazioa. Parkatu, ninaz gidari hemen, ustot erantzun zerizio bakarra oina harteko X jauna nahi zindana, mesez errespetau eta ez kontrol guide, ustot neko klaro inaula berba. Tirok azten badien niri arduruzte pitxo bat, niri iratia zaiago tiruek, baina azten badien virusak eron artien bieltzen, bitxu virusek resetorten dien. Eta, bueno, bilurre mote dozte, baina oin rekalen txanda da, eta beste guztiek mesez errespetau eta isilik. Rekaleri fijo. Asier, isilik. A ver, argudio motz, baina zuzena. Laboratorioko gauza bat da, virus ala pangolinena. Virus honek 6 endeko. COVID. SARS-CoV. COVID-19, osea... Coronavirus, parkatu. Etiketa bateko izena. Coronavirus, parkatu. Gainontziko gaixotasun esan die. Sífilis. Sida. 19. Silicosis. No, 19, estás flipando. Total, osea, ya bakarrik izena, ya... Esaten dau... Emoten da urten dauela probeta batetik, etiketa batetik. Bata 19, baina en 22, bai, Iri urte darbeguz. Ja, baina no sortu zan. 19, baina ja iri urte darbeguz. Eta? Esteko kaduzidaderik. Esteko kaduzidaderik. Etorriko da beste bertxino bat. Oierren parte hartzeak bere salto egina... Markatu. Itzuleok, markatu. Baina hori, sin más, hori zan. Orduen rekalen eritziz? Ni teoria hori da. Hau laboratorio batetik. Laboratory. Bai. Oso, no? Bai, ezta?
Venga, oier, labur, ze... Laboratorio. Esto es un menos. Labur. Laboratory. Labitik. A ver, Txarte por todas laboratorio. Ez, nik, eta gero Aimar. Gustako deten Aimarrak amaitzi ez da guzi. Bai, Osa, sierra zida, bera gartu dau abotza inoren permisori parik. Parkatu Aimar. Eta jak esan duan, ni be... Laboratorio ze ondo diseinatutako gaixotasun bada. Osea, nortzuk hiltzen die, orokorriek. Sarrak. Eta ze interesetan da. Sarrak eta pobriek. Eta ze interesetan jako gobernoi askotan. Osea, pelikula badau. Ez dakiz handeko nizena pelikula, baina pelikula badau, zelan... COVID. Ez, gizarte utopiko baten, jubiletan zan jendi akatu txila. Osea, zan como ya, esos lanerako, baya, fuera. Osondo. Ya está. Hori bai izen da ni arguiak eta zeri zuen. Zure ona izen da. Osea, rekalen izenien labur izen da, entrasaka bat etxeko eskusa hon bat. Zaharrak endu eta barriz endu. Eta nire eritzi ez, ni X jaunagaz bastante ados nator, hau nire ustez laboratorio batetik dator. Segaitik. Segaitik, Ander. Ze gaur egun bizimodu, neko kapitalista da mundu osuen, gero eta gehiago. Eta globalizatu. Eta ustot, boteri edekienak, farmazetikak barne, ustot boteri egiten euro edekiela. Por supuesto. Hor dago handi bat, era mundialien joda biela. Esan ez, osasunaz jokatu einke hemen. Hostias. Osasunaz jokatu einke hemen. Bilurre mozta. Iker Jiménez. Ander Jiménez, güey. Bueno, baina arrazoie, sekulo esto pentseo, baina pentsa goin arte gonzara eiken aspirinak, edo eiken ez dakiz zer, Pfizer edo. Eta guztara eta diru irabazten, baina dinosu, hostia, tu, sinik hemen aldo manejao, aldo azeukitanak sartenetik eldute. Zue pentsau bakarrik, botere gehien dekien inversore horrek ipini dabela munduko ekonomia balantza baten. Bai, mundu eparauen jabe. Eta euren gustora modila edana. Oin ez dau txipik, oin kotxikitiko ez dau txipik. Ez dauz gauza asko. Ez da barkorik. Batzuk dabiz dana irabazten eta lehen pobrezinak pobre hau doiez. Gerrak aldatzen doiez. Oin armak, balak eta bombak beste forma bat hartu alitzen dabe. Eta ustot, X jaunak esan duen hildo horretak bizla danak. Ez dakit, nik horrizten dut, neko zabal, ez dut sakondu gure, ze ez dakit ni puta idea. Piskat zer iso ipini da gauza. Bai, baina, nik uste dut, zintxo gara mintxo tartu negaz. Niri hola guztien, ni filosofatik guztien dinate. Anderren gamat jozten Aimarrek, zango dau. Karo, nik una esaten Anderren hausnarketa gaziratzen garela. Geratu algarela Anderren hausnarketa honega, zintxo gara mintxo honeri buelti emoteko. Bakotxa pentsau etxien eta pentsau mundu. Hori, baina bueno, zure hausnarketa honegaz geratzen gara, buelta batzuk emoteko. Bai, eta zintxo gara mintxo honeri... Ja, amaiera bat egon biko txegu, ze denpori badoi aurrera, gure entzulio be naskatzen gabiz ja, tema honegaz. Gabiz. Naskatuta usto generalmente dano gauzela. Gure guzela San Miguel batzuk bere normaltasun osuen danok, gure San Blas batzuk bere txosna eta guzti, mesedez. Ganaue ikusti gure gudano, baina gero txosnetan juergi bota, bai. Claro. Eta bueno. Horrekin ja huele... Ez que ikusiot gidari eta nazi zela, baina bueno, gure osunek sarratuko da asuntu, Hau izen da aste honetan laixi hartzen, magazin honetan dagoen laixi hartzen esparkatu. Zintzo gara mintzo tarti, Urrengo baten etorriko gara, eta urrengo baten txakurrei gora bera, txakurrek eta txakurren jabin gora bera ningo berba. Eta X jauna etorriak... X jauna? Hombre, falta barik. Ukraniarra. Saio amaitu orduko... Ipini jakinbiko un ordan, ez? X jauna. Bai, baina... Baina ondino ez. Oina aurrera jarraituko ez da. Horretako denbori irabazteko eta zuek entzule jakin dizuen, erronka hori asmatu alizeteko, denbora apur bat itxiko gu, horretako musika apur bat ipiniko gu. Eta laster gatoz, Laixinger, gure asteroko lehiaketa. Venga. I
Gaurko laixi hartzen arraro eta berezi honetan, pizka luzetzen joan jagun laixi hartzen honetan, azkenean zabe urbildu gara. Gaurko honetan, enaz ni berezi bakarra hemen asko dauz alaitute eta pizgarritute, baina azkenean aldu gara, eta azken honetan zer ekartzen dugu gure honetara, Laixinger lehiaketa. Laixinger. Esan gudano batera. Bai, ez que deskordinean gara, ez totzezu segidu. Ez que Aimar pizkate aurreratu. Gidari inguruzu? Ez, botazuk proposamena eta guk esan gudano batera. Venga, 1, 2, 3. Laixinger. Juanchu, frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari Lorale, Juanchu trebo. Atzetik. Eta atzetik zozen entzun izena, ez dakiz zer izena. Baina, bueno, mentxe gauz gure lehiaketan, asteroko lehiaketan, astero, guk Laixingerren aurpegi ezagun bat ipinen dugu kantuen, eta zuen erronka zizen da, zuek entzulion erronka, zein dan, kantuen da bien hori, asmatzie, zein dan arpegi anonimo hori ezagutzie. Beti ezagun bat ipinen dugu horretan, batzutan ezagun egu beste batzuetan baina lan iziten da, eta, bueno, zuek saliok beti hartu zuen parte, bai gure WhatsAppien, 654 0 telefono zemakizien. Barriro esan igual? 654 0 lau. Eskerrak, akompañamiento. Eskerrak, no, rondo dagoela hemen. Ez que arrotu inaz, eta buruz esan biot, baina zen akortan, realidad hori da. Bueno. Baina horrez gain, badakizue, YouTubeen igoten dugu zen kanalien bertan zuen iruzkinek itxialdo zuzela, zuen erantzunek, bestela laixierriatia.wordpress.comen, Instagramen, Facebooken, eta baite... Twitterren, txiolaria hor gogor bilinago gure TikTokien, TikTokien, txiolaria TikTokien, gogor bilinago. Danien, guruzun nien erantzune bota eta parte hartu gure leheketan honetan. Ze alduzu irabazi sari potolo bat. Hori da, sustatu nahi duguna da zuen parte hartzie, eta, bueno, WhatsApp ez asko animetan sari, gehienok WhatsApp ez, esan begune, baina... Eta Instagram bai, baina... Ez dakit ez, lotzati, azken alezen lotzati gertzen duguz gure salik, ez? Lehen audizio asko bieltzen duguzku zen, eta gero eta gitxiago, ez? Bai. Zuen abotzak entzune dugu, zuen parte hartzie sustatu nahi dugu, mesedez, anima, lehen politia besan baina, bueno. Lehen eske ukiginune, bai. Lehen politia besan, hori bai, timpanu preparatu ekin bizien, desafinea esan nahiko oiku, Baina, bueno, aste honetan eukin jogu gure erronka hor martxan, batematek pasan hastien luzetuan bere erronkie, kantuen ipinik enduen, bere maskara eta guzti, ez dakikun ordan bera, eta honen esengo da, bere audizio entzutie, rekortako zein izen zan bera. Kantu sakon eta lasai honen itzalean. Nioz, 4 minutu eta erdi. Egunen baten hasiko da. Osorik ez dugu entzuko, Osorik ez da. Neko luzetu para ya. Ya lo ves, que no hay 2 sin 3, que la vida va y viene, que no se detiene y qué sé yo. Pero miénteme aunque sea y dime que algo queda entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol. Kanta romantikoa. Onartu biot, pasan azteko saio iso osorik entzunela, baina buena mela entzun, aposten. Si quieres a perder a ningún destino, sin ningún porqué. ¿Quién Ya lo sé, que corazón que no siente, corazón que no siente. Zer gehiago jarra mezoa bentsu hortan. ¿No será Miguel Bosé? Es Alejandro Sanz. Pero sabes que en lo más profundo de mi alma sigue aquel dolor. Hau kantetan de buena ez dut uste danik Alejandro Sanz. Hau ez. Y de lo bello que eta oin sartu dena bez. Bueno, 3 minutu terdi eguz, entzuli egia. Bueno, ya kantzo gara, aurrera. Joder, hoy justo estribillan. Sus emociones, ¿quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? Bueno, esango nire nahiko edala. Ahí está. Ze, tarte honetan, gure konbidatuek kanta biharreko tarte izitena, ez guk, erantza hemen gupe kanta gure izin dugu, bate behintzat. Eta hori zen da, aste honetarako erronka, esan mirar da, bueno, parte hartze hona egon dela, eta hori dana, jente asko euren aukera bieldu egizela. Desentetxo. Asmatzaile asko, eta utxegite gitxi. Bai. Eska, aukera honak emoten dugu da.
Eta, bueno, gora ipatzeko, pasan hastien nien itzen egon, ni lanien egon itzen, zuen animo eta mozuek jasona bezan, nire lantoki horretatik. Politxe izen zen, Entzun ben zinuen, ez da? Bai, entzun ben, azken ezin izin ben, zeia, gizu, lanpostu egarbitu, denpori egaldu, eta fitxetako ordu horretan, bueno, naben entzun. Baina, entzun naben izen zen, neiko urruneko Zaditu bat egon zala, Bai, itziarreko bat egon zan. Itziarreko itziar. Itziar, bere izin zan, irabazlie, bere inotzeko un bideo deize, antza itziar. Bideo deize, Telefono deize. Asusta bengo esamestran da. Bai, asusta dut egon zan, neiko txo, baina uno. Audio deize. Uste zue paino gehiago barritu zela bera, itziartik entzule bat, baina zue Ezagun espero berak eta gupez, baina uno. Baina eskertu gino bera parte hartzie, eta batez be, parte hartu abenak audizo bitartez. Eskertzen dugu zuen ahotsak bertan entzutie, gure irratizien, zuen berotasun igertie. Eta uste dut anima bidala barrido, bieldo audizuek, bieldo bilurri pare. Boleto doble nengo zuez ganera. Bueno, jakin egero oier hemenengo dala, oier, barrido ez bialdu, baina bialdu. Hori, eta jakin emo zuen... Nik bialdukot, eskatzen moztu zu bialdukot. Jakin bali zen jan. Eta, bueno, sosketarako gunie bada, baina gunie beldu da. Eta hor... Eta, bueno, gaur gure lagun X honek. Atalako da, ezta? Neuk. Claro, mano inocente. Txoin. Vale. Bai. Eskue bakarrik ikusiko da, Arpeiz ez? Arpeiz, eskue bakarrik, hori da. Eta, bueno, zuzen hemen sosketarako unien du da. Zelako esku politia baina. Gure danborrera esku esartzera doie, gure danborri itzela da. Ene bada jango ikue. Horri ikusten die, eunda amaika papeleta. Ni baina inusentearik ez dakit hauen. Eunda amaika papeleta. Eta, bueno, esan hor igual kamarara bieldu. Itxan, reoble ipiniko. Eta gure... Azte hontako irabazlie da. Tamborrak. Eneko Munitxa! Eneko Munitxa! Gure Eneko! Deitu miko jako Eneko Munitxari, ez? Eneko Munitxa, eta telefonue badeko? Ez dakit, bai, eukin miko. Ukingo. Bitartien egin miku... Bai, denbora izkatein. Bueno, gogoratuko dugu iguel. Bai. Itxan, ez dugu gogoratu ondino, ez? Venga, bai, hori da. Sari potolo ezin izango dan, ez? Ia maieran... Eta nok eskenite eta... Ia maieran gaur ez da izango edo. Baina urrengo azti. Baina sosketa urrengo azti ningo da. Sosketa nagusia datorren azti ningo da. Zetan nabi. Eta, bueno, gure opariz ezin izango da, biziok eskaini diteko Sagardau botillas betriko kutxa! Epa! A ver, eta bizio noren lagun... A ver... Ia, Rekal. Rekal, ez dizure lagune ba biziokuek? Baina ja programetan beta guzti eta ez dugu, bain. Ze ba? Bueno. Ez ba, aldo zuen berba, Baina bakarrik guk esaten botzugu berba iteko. Bueno, bizio gu ezer. Zer, nortzu die, explica ba, purtxo. Bueno, lasai, urrengo bastien hemen eukingo zuzenien elkarrizketa eitien eta bertan ezagutuko dugu, así que lasai. Baina zer die edo, zeiten dabe, biziokuek? Sagardu, Eta ya está? Hori bakarrik? ETC. Ipizta hau, Sagardua, ETC. Esta vez Sagarda horik egin, Sagardoz beteriko botia kutsak baizik. Txon, deixe. Epa, a ver, kure irabazlia, norri zinda? Munitxa. Eneko Munitxa. Joder, macho. Anik emio berba? Eneko Munitxa. Irabazlia. Asi ez zure txanda. Vale. Tekniko moden jai hartu duzu. Jesus Maria. Eneko! Ez. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿se moduz? Onda, Eneko. Joder. ¿Qué tal, Eneko? ¿Qué tal estás? Bueno, beste aukera bat, ezta? Bigarren azken saiakera bat dengu. Ez, bigarren azken saiakera bat dengu. Eta espada hartzen... Urrengoko bat. Urrengokora, pasako gara. Venga, deitzen dau? Deitzen dako. Deitzen da, Bil. Deitzen dirau. Hola, ¿qué tal? Hola, Eneko. Eneko, ze moduz zaude, Bai, zorizionak musiketik. Hau... Eupa handi bet. Musikeko da? Ez. Musiketik, Munitxa, abainak musikez. Abainak izan. Abainatarra. Seguro. Zorizionak. Edo zer. San Blasak zer? Bestela beste papeleta da. Bai. Hola, ¿qué tal? Beste papeleta. Bueno, Eneko. Eneko, bueno. Artu bida, bielda. Claro. Claro. Eneko. Boleto bikoitza irabazteko bai. Joan, uste eta mataute. Hobeto. Dano nonerako, asier. Ez eitxezu esan. Vale, zebez. Venga, Jon, grabo, me sabes arriba. Bueno, eta hau da gure sosketa nagusia. Venga, Bai. Hori.
Eneko kirabasi hau ere, baina bueno, eneko ez duzku telefono hartu, así que bigarren irabazle bate ataraku. Bigarrena ez, gure irabazlea. Gure irabazlea, da. Geurko egunien. Hori, redoble. Estrella, parentesi hartien Izarra. Barriro ez. Buklin ipindiako. Venga, Izarrako Berritxuko Izarra. Izarra dituta Izarrako dela esan. Bueno, ya entzut. Venga, va, etxoin. A ver, Izarra. Está entzuten. Gure irabazlea. Pentsako dau, norte dau. De que viene. Bueno, a ver. Espero. A ver si la dice, claro. Bai, arrastion. Aupa Izarra. Kaixo Izarra. Kaixo, bakizu nor nazen? Bai, laixia. Bakizu, Hau entzuten ibili da, igual, hau entzuten ibili da. Nik Izarra, galdera bat bota gurutxut Izarra. A ver, galdera bat bota gurutxut. Uda inatxuz, kutxak gustatzen jatxu, zuri? Kutxak. Kutxak gustatzen jatxu. Ez dut ondo entzuten, Kutxak gustatzen jatxu. Zuri kutxak gustatzen jatxu, Izarra. Kutxak. Ba, bai. Eta, bai. Bueno, bai, hasta. Segun barrin zer dagoen. Hori. Kutxa bat, beteta, sagarda botillas. Biziok eskein jaku, boleto doble irazio. Boleto doble. Soluzionak. Sari nagusireko sosketarako. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Izarra, parte hartzearen. Numori pintzen. Zer? Segi hola, numori pintzen. Hori. Eta zu, segidu, gu entzuten eta guri mezuek bidaltzen eta parte hartzen, bai. Oso ondo. Eskerrik asko. Nungu esan azuba. Nungu esaten da bamendik. Nungu esaren. Berritxuarra. Berritxukoa. Epa, altzalein lagune izango da. Altzalein lagune, huel. Altzaleik parte hartu izan da gamen, Kuadriako. Zuek edeko zueme montaute. Bitu, isoretarra baino parte hartze gehiago ukiten dabe Berritxuarrak, Ia, abilegagu. Mintoten proporzion irabazle gehiago, zela. Bai. Altzaleik hartu aben. Berritxuta ondarru. Bitu, altzaleik pelukerixen hartu aben. Oste gulerik, kabroiek. Badeko, ez da ukingo. Gitxi baina. Ipini, are galdu gitxin jau, ni baino gitxi hau. Osa, ni baino gitxi galdu dau. Da Izarra, zui sagarde guztien atzu orduen, ez da? Bai, larrei. Muy bien, baia suerti edekosun, eta... Taurrengo arte. Hori? A ver. Boleto doble. Hori da. Ia toketan baiatzen Izarra. Hori da. Ia toketan baiatzen, bale? Eskerrik asko. Bale, zuri. Uno segi. Izarra, agur. Ondo ibili. Agur. Bai. Sagarra berritxutik. Sagarra uste honi. Berritxutik. Sagarra hueri, berritxutik. Bai, segura baietz. A ver. Sagarra hueri. Baina, bueno. Larrei, sagarra ondo larrei daban berritxuta. Bai. Da hemen sagarra ondo kestak, baina berritxu epe hemen bagoz, bai, así que... Bai, amaitu esinek. Barritxuek asko. Lar. Bueno, epinegu, epinegu, baina, bueno. Bai, eta gure boleto dobli banatu egu. Baina, bezla diskutu epe, badeku, berape aipatuko nordan, bera. Ez que, banatu guzaritzen eta ez dugu zen nordan. Hostia. Bueno, Izarrak asmatu dau, Jakin jaizuek, Izarrak asmatu. Bueno, esango Izarran telefono eta zuek deitu, da pregunta hoia norzen. Erantzun Historiako, laixi erratiko, saiore, desastre. Venga, técnico. Hemon erantzune, bai. Agur. Ninas Corazón Partido izeneko temazo horri ahotsa jarri hotzan Iker Mauregi. Uste dute argi utzi dala segaitik ez nazen nire taldeko abeslarize. Batzuk asmatu zuen bai, hori, hobetik grau nebala abestize, eta hori beste barik. Eskerrik asko niri deitziarren eta protagonismo hori emotiarren. Eta hori. Esan Alejandro Sanz? Entzun zaitu denetan oso guztera entzun zaitu denetan. Alejandro. Oso lan politien zabizera eta haupa zuek, haupa laixierri irrati eta... Haupa Zuiker, haupa Magu. Haupa Kilker. Kilker Marugeri. Azierre onda erantzuten zuzenien berotan egon mazan moduen, ez? Como tartetan aprobetxetan, tak. Ez que ya Izarrakin hartu odia. Ez que gure ekiz jauna ez da Iker Maguregi. ¡Hombre, Iker! ¡Hombre, Iker! ¡Se moduz! Tu corazón partido. ¡Epa!
Baina gure laixingarrak bialdozku audizioa beste nogetik eta audizio erantzuten ogotipe bai, Albe, botata gondak aurroi, Jo, ondo bitxea zuiker. Itzela oporretan emoten Itzela agie, tío. Hau, bizi. Bueno, bera izin da ez, gure abeslari eskutu, Ikerma guregi. Asmatu dau berritxuko... Izarrak. Itziar juna esaten, baina izarra izin da. Itziarko. Itziarko estrellak. Eta bueno, jaitu digun, ez da? Bakatu, berritxuko izarrak. Zuk uste zu normala dara lako persona bat. Bueno, gitxi gratzinako gure laixia hartzen amaseigarren bigarren. Amasei eta ize amazazpigarren. Zelako polboroi, Zagorko programa izan da. Espaia baitxezan zenik bizer basatzen martxa hori eiki gure hot, eta etxera jumio loiten bizer fresko joteko, joder. Ba, amaitzeko bander, bakigu, laixin gerstala bertan amaitu, ia mairako sosketi hor dau, bizio eskeniteko sagardau botiaz beteriko kutsi hor dau. Hori da, baina, oingoen be, abeslari badeko. Sosketi hor dau, eta azkenengo oportunidadie eta abeslari bastante sagardo kutsa horren bile. Entzuko, a ver. Bai. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Berritxuko izarrak zela kondo kantan da ben, ez da, Wow. Ostia, nik esan gaut pista bat. Oier ez da. Nienas, benetan, nienas. Magu bez. Hemengo inor ez da. Inor ez da gain inglesonik. Ez da? Nik ez, nik lente jaskon baino ez dakit. Lente jaskon. Izen alda, laixingarren abeslaririk... Internacionalena. Bai, ez da. Bueno, internacionalena. Bueno, zuako abeslari jepen, neko dizu desenti behar du, Bai, gisa. Uste, bizien hartien pike erra. Eta txurruk bebai oso ondo kanta ben, Isirik bai. Mesedes, txurru, puto amo. Txurru, maiabiko txurruk. Horren audioa jarri zainoen. Joder. Claro, una entzun. Kanta oskun. X jauna. Markatu, baina lehen egonaz ikusten, justo, Baskalostien ETV. Justo? ETV. Bebai kanta ben. Justo, bebai. ETV bin zuzenien petita gartu zeneko programia. Ez dakit pasalo ez, ez dakit landan. Sí, Euskadi directo. Máskalo. Hostia, Máskalo. Zuen aldagon hori tipo telebizio. Bueno, zuen laguna. Tan guapua zera. Bigote txurazetan. Enoia se besaten se zuen lagune da, baina me cago en Dios. Borraz bigote txurazen gutzu gauza bat zuzuri. Eta mesedez eta favorez Laixinger gure lehiaketan gauz, hemen gure erramentatik iesien gabiz. Nik etxera joti gurot, así que mesedez. Nik ez. Hau izin da, aste honetako erronka. Hori da, Ander, ez? Gure badabe jakiten badabe zinean gure eskutuko abeslari eta gure badabe biziok eskeniko sagardau botillas betriko kutxi irabazi. WhatsApp, mesedez. Zela ez marrido, botillas beteriko kutxi irabazi. Kutxas beteriko botella sagardo bizio bat. Bi boleto. Ez kutxie bi boleto. Ez irabazi gure bozue. Boleto bi. Zuen erantzune bota albada WhatsApp ez 6-5-0-6-0-6 lau. 6-5-0-6-0-6 Hori da, albada audizio bitartez eskertzen dugu hemen. Berotasune gure laixia errati honetan. Eta kantetan badabe. Baina, bueno, bestela be, sare sozialak be badekuz, Twitterra, Instagrama, Facebooka, WordPressa be badeku gure webgunia, así que bueno, erantzun eta iraxienkie boleto bat egobi, ez? Ta ia altzalei barri animeten jakun, Bai, falta motan. Esan gotzet. Aspaldi batetik ez dugu entzun, bera? Bueno, eta aukerak ez dugu zemon gaztenetarako? Nik etxera joti gurot, ez que... Emango dugu, baina Instagram bidez, Instagram bidez. Gauz, zenien, ez duzkuleko denbora ekomoten, no por otra cosa. Gente presa de
Eta, gero sarietan igual. Claro, jende jumida ja, faltzen. Botakuz gure lagaukerak, botakuz sare sozialetatik, gure badeko WhatsApp talde bat, gure osue bertaratu galdegin gure WhatsApp zemakire, 6-4-6-6-6-6-6. Botakuz pistak, azbatzen badozu ezinan gure abeslari diskutu, irabazi zenkie biziko eskiniriko sagardau botillas betriko kutxa bat. Eta beste barik, Ander? Pistari badau? Bai, bota. Gure saion zierrezta entzun zozer? Bai, nik ustot... Beragandik sortu edo... Beitu, Cristina Mardarase kantau dau. Ba, urretik nik ustot... Bera kantau niko zen... Gaur gainera... Oleri, 4, 5, 6... Gaur usteot, emakumezko bi bakarrekarri gauzela apenas irrationetara, ez? Osta, ya pista dar, Bueno, emakumezko bi bakarri gauz, Cristina ez da... Cuidaos! Igual behin txau, ez? Pista hori arregi egon zan, ez? Osa, bakarrik hau dizu entzunda... Bueno, jarraituko. Bueno. Bai, jarraitu eta baitu. Abeslari zelabe esan genke, no? Eta bueno, ni hemen gidari ibilina zen momentu horretik ona. Ja, eske mini behar zinate, hainbeste denpora zueri begire. Eta asuntu da, emanak eman agurtzeko ordu heldu dala. Bai. Benetan be. Egunak beri emon dau. Bai. Gu hemen gauz. Desde luego. Sekulo. Laixiar irratiko. Sekulo! Eskola nezile amaito, sekulo! Ander, hartu karreri eta aurrera. Hori da, ez? Arranka! Sekulo laixiar irratizek emon dauen atalik edo laixiartzen magazinik luziena eskaini dugu gaurkonetan. Genti ez da izilduko. Eta gaur argi hildu da, hemen laixiar irratian mantzuena Josetxu bera dela. Segure tekniko, rekal eta ingure guztiek lanpartu jagu hemen estraiak edan eta edan, beste barik. Parkatu entzule, gaurko desmadra behindeta. Beste barik, urrengo hastien espero zaitugu, gu baraurik etorriko gara. Eskerrik asko da nori. Besarkada bat. Espero gaur estregun neberie kandago zeukitxe datorren ostiralien. Eta beste barik, gozatu aurretik guzun hastie, bixer hartu parte basatzan bizikletako mendi martxa horretan. Dobrrengo espera arte, mozu bat entzule. Gogo reindano. Telling all your daughters not to do what I have done, to live a life of sin, shame, and strife in the house of the right.